artean eta humilazioen artean izaten ari da. Berriak gaurko argazkira eguneko iruditako bat eraman du Gustavo Petro eta Donald Trump ikusi ditzakegulako bertan, bideorik ez zabaldu, argazki bat bai ordea eta horixe dugu ikusgai berriaren azalean eta utzi dazu esaten lerroburu bikaina aukeratu dutela argazki hori irudikatzeko, mehatxatu eta hilabetera argazkia etxe zurian baitio gaur berriak. Azpian ikusiko duzue berriaren lerroburu nagusia eta kasu honetan Arantxa Zulueta eta Jonen Parantzarin begirakoa espetxean sartzeko 10 eguneko epe eman baitiete bi abokatuei Auzitegi Nazionaletik. Eta Antxine Mendizabal idazleare elkarrezia dute gaur berrian, oinan ikusiko duzue bere argazkitxoa, baita aipu hau ere. Ume izatearen magia aurkitzea eta hortik idaztea gozamena dela edo gozamena izan dela baitio idazleak. Bizkaira goaz, deiaren eskutik eta deien lerroburu nagusian, goian 5 zutabetara, Pedro Sánchezek sarbidea mugatuko diela iragarri duela sare sozialetan 16 urtetik beherakoei beste neurri batzuen artean. Eskuinaldean ikusiko dituzuen Madrilera begirakoak, besteak beste EAJak etentzun ongi deiak diolako ezkutu soziala zabaltzea lortu duela PSOErekin lortutako akordioari esker, esango dugu milaka lagun zaurgarri kalean geratu litekela mugimendu honen ondorioz eta argazkian Norba Jon Uriarte degeko entrenatzailea eta izue. Deiak atletiken egoera larriaren isla den aipua edo lerroburua eraman du argazki horretara, nabarmenduz lehentasuna aurten atletikentzat uneotan behintzat permanentzia dela, alegia maila ez galtzea dela. Notizias de Gipuzkoan berriz, beste kirolari bat ikusiko duzue eguneko argazki nagusian, bera Arrieta Rodríguez da, eta Milan Cortinako neguko joko olimpikoetan izango dugun ordezkarietako bat izango da. Zehazki eskiatzailea da bera. Baina lerroburuan aldiz gaur nabarmentzen dutena Diario de Gipuzkoan da, onartu duela, edo onartuko duela beto esan da Gipuzkoako foru aldundiak hain ospetsu suertatu den tasa turistikori. Donostian beharrezko dutena beste herri askoren artean. Mantxetan berriz, gaur finala daukatela atletikek barkatu Alavesek eta Realak koparen baitako partida baitute biek final laurdenekoetan. Eta baita ere esatea, Nafarroan, Diario Noticiasek nabarmentzen duela, Espainiako gobernuak azkenean nolabait txikitu behar izan duela ezkutu soziala eta pentsioentzako dekretu propio batekin hau aurrera atera al izateko. Argazkian, atzo, Belateko tunelen aferaren inguruko ikerketa batzordea Nafarroako parlamentuko batzordean zehazki. Ikusten duguna, UPNeko Javier Esparza duzue, atzo estu oso hartu zuelako Bernardo Ziriza. Diario Navarrak berriz nabarmentzen duena da bere argazki nagusian, atzo leherketa delitu bat utzi zuela agerian, zehazki marihuana resina sortzeko delitu bat. Kontua da, Obanosen leherketa bat izan zela eta horri esker izan zuela foruzengoak gertatzen zenaren berri. Amaitu, bozentorekin amaituko dugu, El Correok aukeratu duelako 2 edizioetarako lerroburu berbera, Sánchezek azkenean salbatu duela pentsioen dekretua, eta EAJarekin adostu duela moldaketak egitea etxegabetzen inguruan, etxegabe txikiak ustez babestuz. Argazkietan, alde batetik Jon Uriarte atzoko prentsaurrekoan ikusiko duzue Bizkaiko edizioan, eta Arabako edizioan berriz Iñaki López Gandasegi duzue, Aernnovako sortzailea, atzo zendu baitzen Gipuzkoan jaiotako enpresaria. Diario Baskorekin amaitzen dugu hemen lerroburu nagusian aukeratzen dutena da, edo nabarmentzen dutena da, Espainiako gobernuak sarbidea debekatuko diela sare sozialetara 16 urtetik azpiko gaztei. Honaino gaurko azalen errepaso entzuleok. Zazpi dira bekatu kapitalak. 7 Euskal Lurraldeak. 7 bigarren kafearen aurkezleak. 7 munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du 7ak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure 7. denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea. Maite ditugu asteburuak.
Egunak berandu hasi eta beranduago amaitzen direlako besteak beste. Larun bat eta igandeetan goizeko 9:00 aurrera, asteburuko aria. Naiz irratia. Jarraitu Naiz irratia sare sozialetan. Hartu zure mugikorra, tableta edo ordenagailua eta bilagaitzazu orain Twitter, Facebook zein podcast plataformetan. Musika saioak, pilulak, magazinak eta askoz ere gehiago topatuko dituzu gure podcasten artean. Eman atsegite Facebookeko orriari eta jarraitu Twitterren. Naiz irratia sare sozialetan. Informazioaren aria, Naiz irratia. Informazioaren irribarre batekin, erromeria baten, alaitasunia. Ames batean, alaitz eta maiderren, kantu ez zoriona, gubion artean. Kristina eta Amaia ere antxen, eren talauilargi betetzen gauean. Ta azkenean, gozategiren xarman, norrori nork emango, musu Espainetan. 7:38 minutu ditugu, hauts ezagunak entzuten ari garen abestian, Iker Gurrutxagak gaur emandako proposamena, barkatuko nauzu oraindik ere ez da Iker Gurrutxagak eskainitako edo bidaitako abesti proposamena, lehenik eta behin dena den tertuliari bideman aurretik, Itxaso Leon eta Oñatz Aizpuru lankideak agurtu nahi ditut. Kaixo hor zaudete? Egunon. Kaixo, hemen gaude bai. Bueno, esandakoa, asteazkena, eguna neko mantxo hasi dela aitortu behar dizuet, eta nolabait arinago ibiltzeko edo abiadura sartzeko neure buruan ongi iruditzen bazaizu lehenik eta behin patxada zentzungo dugu, orain bai, Ikerrek gaurko proposatu diguna bestia. Zorion etxegontako denoi, olez egitera gatoz. Aterik ohitura zaharra, aurten berritzeko asmoz. Ez gaude oso aberaziruz, ez da ere oinetakoz. Baina ez darrizano da biltza, ta kantan aidegu gogoz. Zorion etxegontako denoi, olez egitera gatoz. Aterik ohitura zaharrak, aurten berritzeko asmoz. Ez gaude oso aberaziruz, ez da ere oinetakoz. Baina ez darrizano da biltza, ta kantan aidegu gogoz. Egunon ekipo, egunon entzule, gaur ikusi beharko zenuketen nola nabilen hau grabatzen. Aizea gogorra ez jotzen, tapatuta, txaketa azpian. Eta gaur txaketa azpian ez dakit, eta tapatuta ez dakit, eta hotzak ez dakit zenbatera egingo dien. Santa eskean egitengo diren guztia, Santak eta bezpera gaur, Euskal Herrian oles egiteko eguna, eskean aritzeko eguna, eta bertsotan aritzeko eguna. Hortaz, horri nolabait ere kinu eginaz, ekarri dizuet gaurko kantua, kantu klasikoa eta baten batek. Ez dakit galdera bintza duzatuko dizuet. Zuek inoiz atera altzarete, eskean. Edo tiroari igual duzu eskean ateratzeko. Ni gaur banuen asmoa, baina futbolak aditzen da. Hemen. Ale, egun hona izan. Aio! Ohitura zaharrak, aurten berritzeko asmo. Zorion etxegontako denoi olese... Zuek batzarete Ez gaude horretarako, ez gaude Santak eta bezpera zaleak batzarete?
Koruan nahi juitzia, ozen nahi zen honek. Ba, enoski baiet. Ez ez jaso nere mezua. Berandu behaliko nizuen. Koruak egiteko? Ez, hoxe, Santageda bezpera zaleak zarete? Eskean joaten zarete? Bueno, eskean joan ez, baina gustatzen zait, Barakaldoko auzoetan adibidez, koru desberdinak egiten dira, auzoetan zehar, eta gustatzen zait horietakoetara gerturatzea besterik gabe boaier moduan. Boaier, gustatu zaitu dira itxaso. Bai. Koruen boaierra. Zuko oinatz, Oiartzunen, oin Elorrion baita ere, baina Oiartzunen badago ohitura, ez? Auzoka. Ez? Bueno, ez, Santagedan ez dut uste, ez. Lehen beste gauza, normalin izaten da, Olentzerotako eskia bai, eta gero Urtezarretakoa ja galduta doia, Urtezarretako koplak, eta Santagedan ikustu dut, eskolak eta ikastolak ite dutela, bestela, hola, herrian, ez dakit, esango nuke ja galdu dela. Eta Elorrion auzoren bat initen da, eta bestela ja ere, gutxi. Bez, neurean ere inguruan, leheno bai, jendea joten zala ez San Pedrotikan, Trintxerpera arte, eta plazaz joaten ziren, baina gaur egun esango nuke baitere eskoletara mugatutako zerbait dela. Horeretan bai badakit, korutxoren bat ateratzen dela edo agian, arratsaldean pasako naiz. Ja, igual gehi horregi lotuta, ez, koruak eta hola pixka. Bai, nik uste ja gaur egun hoi dela batez ere, koruak atera eta... Bai, beste kontzeptu bat. Egoi atera daiteke, ez, bere hau txekin. Bai, gaina ibili naiz, azken egunetan San Blaseko torta de xente jaten, eta ez zarria potente zitetzen, bai. Beitu, nik atzo erosi nuen bat, eta oraindik ez dut jateko aukerarik izan gaur ekarri dutuko saltzeko, laneako saltzeko. Ona. Bai, esan bai. Hemen alboan jarri digute Bilbon, jarri zizkiguten atzo postuak, eta, bai? Ez da egoten da erresistitzea, bai. Vale. San Blas tortakin bakizuen olakoa dan, jendeak gustuko edo gorrotatzen du, ez da, zure asko anisagatik. Ja, bai, anisagatik. Lehorra, bai, ez? Lehorra, igual, segun ze San Blas batzuk lehorra guadea, ez da. Bai. Ne guztaren zaiten, asko. Ni ez naiz bat ere aniszalea, eta justu tortak gustatzen zaizkit. Bai. Ez dakit. Bai, esaten da, ez? Anisz zaporea kasu honetan. Bai, nire gustaren zaiten. Hala ere, oinaz, pentsatzen dute gaur bai, eta Santageda bezpera izanik ere mugimendu gutxi egongo dela Oiartzunen, ze zuenean batez ere ja iotetara begira, ez? Bai, azten dira, ostiraletik igandera. Atzo bihari zizkiaten, Elizalde eskolan dituzten intxixuen irudiak. Bai? Bai, beldurra mate dute, antzaen ez, aurrak eta harkatu bitza erabiltzatik, baina aurrak akojonatuta daude. Bai, gehien matela izaten da, baina, nik uste gehiago, bertakoak ja gutxi, gero kanpo ez da, ikusita hola, bai. Beldurtzen dira, bai. Xarmado horrek, ez? Beldur horrek eta mistizidade horrek, bai. Kontuan nire bikoteki da horten Elizalden dagoela lanean, eta esan dit, badaudela, orokorren gustuko dutela, baina badaudela. Aurpare bat, gaixoak, badagoeneko egun hauetan irakasaren bat etortzen denan, tatea jotzen duenan edo, intxixuak, eta ja gaixo. Izututa, ez? Azaldu dezu, mesa ez entzulei pixkatxo batean, zertan oinarritzen dian ioteak Oiartzunen, hortu dian intxixuak. Bai, intxixua dia suposatzen da pertsonai mitologikoak, ez? Gentilan aurrekoak edo, eta bizi diela aiako herritan. Orduan, urtean behin jaisten dira herrira, eta hartzen dute plaza, eta pixka bat festa pagano bat edo izaten da. Dira proposamena, ez? Ez garai bateko bizitza modernoa, ez? Pixkat aldarrikatzen da natura, lehen garai bateko, beste inauteritan ikusitzen duguna, Eta, intxixua bajatzen dira basandreekin batera, plazara, sorginekin eta itxeutelako akelarre moduko bat, eta gero, izaten da ostiralean. Gero, larun batea egiten da kuestazioa, zaten dena auzo. Pospoli jantziakin dantzatzen da baserritan, erratza pasatzen da, ituna dantzatu eta ematen dute hauek puskak, eta gero jaten dira puskak, eta bazkaria eta hola, eta da juerga gero. Eta gero igandean ja, iotean barruan, intxixu, asteburu guztian ebiltzen dira, intxixuak eta sorginak, eta basandriak, eta igandean ja, gero arratsaldean ite duten martxa, ja. Bandera bajatzen da udaletxea, igotzen da, ikusgarria da, ez? Intxixu eta basandriak igotzen dira soka batekin tira eta poleakin udaletxea. Eta gero jaisten dira eta aldeitxe dute eta hola bukatzen da, bai. Zubiliko izan intxixu, ez? Inoiz? Ez dut esango. Eta, zuk ezagutzen zenitun ioteak itxaso? Pistaz, bai. Ez, oinat, sentsazioak eta azkeneko urtetan boom turistiko honetan ere heldu dala, somatzen duzue kanpotik jende sotortzeala? Bai, etortzen da. Bai, ez da. Bai.
Bueno, normala da, ez dakit. Bai hemen eta Sariartzuen eta beste herri askotan, ez? Bai, galetu zubietan eta iturenen. Hoi da. Bai, denea ohitu behar da. Nik askotan tentazio aukitzen dut olan beste herrietako inauterietara joatea eta baina hori beldur naiz, ez ote den, ez ote den masifikazio puntu bat izango edo ez dakit. Horreka, osan zu jote maza behin, eta ikuste mazu ikaragarrizko jendetza, hurrengo urtean esan dut, berdinien azkoan autisto jendetza da, ez? Bai. Pentsatzen dut, orekatuko dela propioki beha bakarri batzutan, ez? Hor ere, erakundek nola kudeatzen duten zerikusi handia dauka, ez? Adibidez, Nafarroako iparraldeko herrietako herrinauterietan ikusi duguna da, gehiago da nire iritzi pertsonala kaso, baina nola Nafarroako gobernuak asko sustatu dituen azkeneko urtetan, ziur asko baita ere ikuspegi kultural batetik, baina nahi ia zarritu ninduen adibidez, Iturenera joateko Donestebetik autobus hartu behar dela, autobusa badagoela. Karo, eske horregat izaten dizut, pixka bat horrek lotzen dula, ez? Izan behartza, egon bertuko guakin, Donestebea jun, uste dut 10 edo izten dela errepidea, eta jo alduna gaterako dia zehatetzen dira ordu bitan edo da. Itxaron behar, esan edot, da egun osoko plan bat, esan behar. Konbertu Donestebea, kotxea dutzi, autobus hartu, egun osoan gau, bertu egon guztia hortarako. Eta gaina astelen bada, ez kasu honetan. Orduan edo astelen aste artean, horret izaten du, propioki regulatuko dela beha bakarrik. Eta itxaso, Barakaldon, minauteri nagusi ez arago badaukazue beste, auzoren batean edo beste astebururen batean, ez dakit horrelako inauteri bereziren bat? Ez, egia esan herriko inauteriak dira, hau da, denak batera egiten dira, jaietan ez bezala, hor bai auzo bakoitzak badauka berea, baina bueno, bai egiten direla pertsonai propioen faltan, bai antzesten direla holan Euskal Herriko beste txokoetako inauteriak eta horrelakoak bai egiten dituztela bertako dantza taldeek. Baina bueno, hortik harago auzoetan eta beste askorik ez da. Gainera uste dut gehienok inguruko herrietakoetara joaten garela, ez? Beti asteburu baten Bilbora etortzea, nik uste ohitura gehien bat hori dela eta Barakaldon jarduerak badaude, baina hori esango nuke interesgarriena hori dela hain zuzen dantza taldeek antzesten dituztenean Euskal Herriko han eta hemengo pertsonaiak, ez? Gero, aurrentzako eta egongo dira jarduerak, baina, gero, nola esaten da, el entierro de la sardina hor bai egoten, horrek bai daukala bere puntilloa ikusteko. Horan hori bai ezaten dela ikusgarriagoa, baina, bueno. Baitu, nire inguruan nik esango nuke prozesua alderantzizko izan dela sentsazio daukat, orain herri guztiek nahi dutela beraien inauteri propioa eduki, adibidez, Pasaian Txon, 4.000 biztan, eta dagoeneko ari dira, beraien egitarau propio egiten, jai batorrak egia esan kriston lan egiten du, jendeak mugitu behar izateko, baina azkenean errenteriarrek eurena daukate, gero lezok badu bere errinauteria. Oso polita, portziato, trapujale ikusteko aukera baldin badukazue gomendagarria, baina pegi lekuona batu zegoren txertan eta lanak ekarri dizkit. Eskean ibilizaren ez, ekarri dizut sarrera. Eskerrik asko, pegi, aizuzuke mozorroa, dagoenek esatzen nidan, ez? Adostu duzuela. Badugu, ardiak izango gara orten. Ardiak? Ez dago, gaizki. Ardi beltza eta guztia. Nor da ardi beltza? Ardi beltza nor da? Esango ditute izenak, Inigo Salmeron eta gaztu zai kuadrillako baten abizena, irati berasarte. Aizu Pegi, bikaina litzateke beste kuadrillaren batekin adosten baduzue zuek izate ardiak eta besteak ardi moztaileak. Selekzioa. Hartzaia izango dugu. Andoni Izagirre. Bueno. Aekako irakaslea. Ondo. Beste xetasunen bat nahi bauzue. Zuek itxaso eta, itxaso oina, zuek ja erabaki duzue mozorroa. Itxaso. Ez, egia esan, aurten pentsatzen nahi naiz, ez dakidala inauterietara joan alkorduan, eta banago FOMOa nabaritzen. Baina, gauza batengatik edo besteagatik, adibidez, asteburu honetan bertan plana daukate, kanpora joateko. Eta asteburu daukate beste zer, eta ez dakit inauterietara joan izango dudan. Orduan, baditut hor aurrek urteetako mozorroak, baina ez dakit aurten erabilia izango ditudan. Gustatzen zait normalean, orako bilano mozorroak erabiltzea eta...
Zuk oinatz, bazara aita horietakoa baliatzen dituzula aurrak zure mozorroa atontzeko, alegia, akzesoreak bai dira bezala? Ez que, era ez berez oso azalea, inauteri konbentzionalena. Baina, bueno, lehen, jaztenaz, umiekin atea berdera, baina nola esan nahi, zesaten zuen. Ni iguale hartzaia eta umiek gardia eta olako... Hoi da, horlako zioze, bai. Ez. Normalin. Normalin taldean ateratzen ga, hola kuadrian eta umiekin, eta dena da, gai bat zaten, bali? Ba, bitu, Hori, ez duzer. Kontua da, nahi inauteri guztiak gustatzen zaizkiala. Bai herri inauteria, bai hiri inauteriak, eta nahi ongi pasatzea gustatzen zait, eta bereziki mozorratzea. Kontua da, jakindu aste honetan, gutxienez, antxon larun bataren zaten diot pasako dut, gero gauan ikusiko dut, baina nahi dut aurten, egun oso hor gelditu, eta jakin dut, jarri duten gaia aurten gorako ez zait bat ere gustatzen, baina dela 2000 hamarkada. Hori oso erreta dago ja, oso erreta da, pertsonaiak bilatze eta bar, baina burura etorri zait pertsonaia bat, pentsa, adinagatik uste dut oinatzi ezaguna egin zaiola, baina bakizuen ordan alije, ez? Zer iruditzen zaizuen? Bikaina! Alije ez gomazar. Bai, topatu dagoeneko txandal horrela hori bat, eta beta horrekoak txanoa behar dut, baina hortxe ja buron dakaten. Vale. Bakizue, lokalean alije ikustea, etengabe, ezakiz zer. Bai. 2000. Bai, 2000 eta 2001 ingurukoa... Esaldiren bat edo prest daukazu edo... Denak dakizkit buruz, baina ez ditut esan irratian goizeko orduotan. Kantuarekin igual. Baina bialiko izue grazia. Ba, hor uste dut, Zaloak esan zidala, ez dakit zera ipatuztean, ez dakit kuadrilakoek edo olako ekitaldi bereziren batean edo zertan, pentsatu dutela ere 2000, baina 2000 Euskal Herrian. Edo, ez, olako gauza konkretuago bat. Pentsatuta nukan hori bai dela interesgarria. Guazemank. Baina Guazemank adibidez, behintan nire inguruan oso erreta dagoen arrea gitarrak, eta behin nola zen hau, behin ezagun batzu mozorrotu zian, nola zen autoeskolana. Ez eta jarrena barkat autopatxi, pekaina. Prokolata, juntakulata. Bai, horrean, 2000 hamarkada Euskal Herrian, Goenkalez, baina Goenkalen nagotik, ez? Baina, ez hainbeste pop kultura, baita ere, garai hartako ohiko estetika eta hori, nik uste horrekin ja, ez, nahikoa dela. Altuz bat, ni politikari zantziko nintzateke, kamiseta beltz batekin eta amerikana batekin gainetikan. Garaiok pasatu ditugu, Gaur egun indik ere mantentzen dute korbata ez eramatearena, adibidez esango nuke. Korbata galdu da. Korbata galdu da. Dago. Ba, eta normala da, baina leheno ilunagoa zan zeur asko garaiekin bat eginez, baita ere. Baina gaur egun, niretzako bakezuen ordan, oraindik ere 2000 hamarkadako moda edo moda eredu aestetik horren eredu nagusia. A ver, venga. Iker Casanova. Iker Casanovak mantentzen du oraindik ere... Bueno, bai, rollo patillero hori eta... Bai, hori da. Bai. Baina alkandora urdinak eta erabiltzen ditu. Eta alkandora urdinak ez dain 2000. Ez, gutxi gora bera, gehien... Bueno, ez daki. Bai, liteke. Urruzuno agian. Urruzuno baitere, bai, izan leike. Aldiz, eaiotan aldaketa gutxi, Bai. Ja. Bai, nik uste dut aldaketa, posola betiko alkandora klasikoago horiek, jertxiak, orain dira, nola markau, Abercrombie and Fitch. Orain hori gehiago. Nahi baduzu bihar jarrituko dugu bogeren tartetxonekin, baina joarrek keinu egin dit berandu goazela alabazanen ipuina daukagulako entzuteko. Eskerrik asko, itxaso oinatz eta pegi, eta zortzetan elkarrentzungo dugu. Heriotzaren sagarra. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazen behin sagutxo bat, eta sagutxoak ara zer topatuko eta sagar eder bat.
goxo hartu bere hankatxoen artean, eta esan zuen, hainbeste denbora honen atzetik ibilita, eta orain neurea da, neurea bakarrik, niretzat. Eta horrela zegoela, etxeko katuak ikusi zuen, halako sagarre derra, eta beratzaparkin sagutxo alde batera bota, eta sagarra hartu zuen, eta esan zuen, hainbeste denbora honen atzetik ibilita. Eta orain sagar goxo derrau niretzat izango da. Neurea bakarrik. Indarrak dena posible egiten du. Eta jatera zijoanean, tximino batek ikusi zuen, eta arbolatik jetxi, pim, bang! Bota zuen katua, hartu zuen zagarra, eta arbol gainera igo zen. Eta antxe, aspaldi janain zagarra eder goxo, eder honen atzetik bilita, eta haren neurea da, niretzat bakarrik, indarrak dena balio du. Eta horrela zegoela, airean, arranoa. Eta arranoa, beribik zorrotzekin, ikusi zuenean arbolaren gainean tximinua zagarre derrorrekin, aspaldian horren atzetik ibili bain naiz. Eta zum, jetxi zen, eta peratzaparrekin, eta mokoekin, eta tximinua bertan, tak, behin odoletan utzi, eta zagarrak kendu zion, eta beraz zagarrarekin, arkaitz baten gainaigo, eta antxe, zagarre der goxonen atzetik hainbeste denbora ibilita gero, orain neurea da, neurea bakarrik, indarrak dena balio du. Eta horrela zegoela, antxe, gira bueltaka zegoen iztari batek ikusi zuen arranoa, eta arranoan atzaparretan zagarra, hainbeste denbora atzetik ibilitako zagarra. Eskobeta hartu, da denba, bota zuen arranoa, eta zagarra, arrokatik bera, pim, iztarien ondora, eta iztariak ikusi zuenean zagarra hartu zuen bere eskutan, eta hainbeste gira eta bida eta buelta mendian barrena eta alde batetik bestera honen atzetik, eta azkenean neurea da. Niretzat bakarrik izango da zagarrau, indarrak dena balio du. Eta zagarra hartu eta ardibitu zuenean bere barrutik halako ilun lodilikatsu bat atera zen eta santzion ahots zakarrez. Hau eurea baldin bada, neurea haiz. Eta alaxe, orduan iztariak halako dardar sakon bat sentitu zuen, eta bertan zerraldo erori omen zen. Ilun likatstu hori erioaren arra zen. Eta hua zagarraren, eriotzaren zagarra. Eta badakizue, inoiz zagarre der bat baldin badakazue, bestekin konpartitu, bestela, auskalo zer dagoen barruan. Eta orain nahi baduzue, nik badut zagarre der bat, zuekin konpartitzeko. Nahi duzu erdia? Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Jabe txikiek pertsona zaurgarriak etxetik bota halko dituzte, EAJak eta Espainiar gobernuak erdietsitako akordiori esker. Ezkutu soziala deituriko dekretua moldatzea adostu dute, etxe jabeak bizitza bat edo bi dauzkanean administrazioaren alternatibari gabe etxegabetu alizateko. Egoibelategi, egunon. Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak, jeltzalek azaldu dutenez, etxe jabeak salbu etxeak egongo dira, pertsona zaurgarriaren
etxegabetzea burutzen denean alternatiba bat eskaintzeko. Ondorioz etxegabetzea berehalakoa litzateke. Maribel Bakerok balioan jarri du adostutako neurria. Lo que hemos conseguido es que los pequeños propietarios, los que solo tienen una vivienda en alquiler, recuperen la posibilidad de alquilar sus pisos, que no se queden sin lo que les corresponde. 2023an jarritako txerto hirukoitz biriko iraungien 5 kasu azaleratu dira Getxon. Bai, Algorta auzoko familia batek naiz baieztatu dionez, txertoa iraungitako dosi batekin egin zara konturatu dira iraungitako txertoen krisiaren berri izan ostean. Gurasoak topaketaren berri eman zuen adintxikikoaren ikastetxean eta baieztatu dute gela horretan bertan beste 4 adintxikikok jaso dutela iraungitako txertori. Arantza Zuleta eta Jonen Parantza abokatuak espetxeratzeko agindu eman du Espainiar Auzitegi Nazionalak. Gorenak urte hasieran berretsi zituen 2 abokatuen kontrako espetxe zigorrak eta behin jakinarazpena jasota 10 eguneko epea izango dute espetxean sartzeko. Defentsak Konstituzio Auzitegira joko du, baina horrek ez du agindua geldiarazteko momentuz. Auzitegi Nazionalaren erabakiaren gaitzespen irmoa adierazi du EH Bilduk Euskal Herritarren gehiengoaren borondatearekin talka egiten duela esanaz, gatazka politiko eta honen ondorio guztiak gainditzeraren aldeko apustu handia egin baita. Gure esku herri mugimenduak bigarren konferentzia subiranista egingo du heldu den otsailaren 28an Bilboko Bizkaia aretoan burujabetza eta naziogintza leian 21. mendean izenburupean. Halako joera orokor bat ikusten ari gara mundu osoan, nazioa eta burujabetza balio erreakzionarioekin lotzen duena. Nabaria da hala ere, beste eredu bat egon badagoela. Josu Etxaburu, gure eskuko bozeramaileak azaldu duenez, nabaria da nazio eta burujabetzaren ideiak bueltan direla, baina kaso askotan oinarri erreakzionarioei lotuta datozela gaur egun. Eta kirol kontuetan Euskal Herriko selekzio osatzen duten 7 kidek datorren igandean Zelanda berrira bidaiatuko dute lehen aldiz ardi moztailen munduko txapelketan Euskal Herri osoaren izenean lehiatzera. Parte hartze historiko hau Euskal Herriko moztailen, artzainen eta lehen sektoraren aitorpen eta garaipen bat da aldarrikatu dutenez. Euskal Ardi Moztailen elkartetik ardiak mozteak kirol gisan aitortua dagoela adierazi dute eta Olinpiar Jokoetan sartu ala ez eztabaidatu dela ziurtatu dute. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada egoi nabarmentzeko jazoerarik une honetan. Istripu baten ondoriak aipatu behar ditugu, duela 25 minutu istripu eman delako, Bizkaia 6-7 errepidean Leioan Erandiorako norantzan, une batez herri bat itxita izan dute, zabalik daia da puntu horretan, baina autopilaketak mantentzen direla dio trafiko zuzendaritzak. Adibili beraz bertatik igaro behar izan ez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarruzeak. Atzoko lasaialdiaren ondoren, asteazken honetan berriro ere eguraldiak nahastera egingo du. Goizean edo goizaldean sartuko den fronte batek hodei ugari eta zaparrada giroa ekarriko du. Zaparradak gehien bat lurraldearen ekialdean botako ditu eta barnealdean gehien bat Nafarroan tarteka mardu xamar botatzea baztertu gabe. Mendebaldean eta Kantauriar isurialdean euri gutxi izango da eta Kantauriar isurialdean gehien bat Gipuzkoa ekialdean Nafarro ipar partean eta Ipar Euskal Herrian botako du. Arratsaldean Kantauriar isurialdean atertu egingo du eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Hego isurian hodeiguneak trinkoagoak izango dira eta tarteka mendebaldetik barna zaparradatxo batzuk sartuko dira. Goizean haizeak egotik eta zakar edo oso zakar joko du bereziki lurraldearen ekialdean. Arratsaldean hego mendebaldetik finkatuko da eta indar pixka bat galduko du. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 1 eta 10 gradu bitartean, maksimoak aldiz gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 9 eta 12 gradu bitartean, temperatura freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak kostaldean, eta goizpartean botatzen duena 1000 metrotik gora elurretan izango da. Jarraiz buru teknikan otsailak lau da, asteazkena. Informazioaren aria. Jabe txikiek pertsona zaurgarriak etxetik bota izango dituzte ezkutu soziala deituriko dekretua moldatzea adostu bai dute EAJak eta Espainiar gobernuak. Orain, etxe jabeak bizitza bat ala 2 baldin badauzka administrazioaren alternatibarik gabe etxegabetu ahal izango da. Bai, jeltzalek azaldu dutenez, etxejabeak salbuetxeak egongo dira pertsona zaurgarriaren etxegabetzea burutzen denean alternatiba bat eskaintzetik. Ondorioz, etxegabetzea berehalakoa izango da. Maribel Bakerok balioan jarri du adostutako neurria. Lo que hemos conseguido es que los pequeños propietarios, los que solo tienen una vivienda en alquiler, recuperen la posibilidad de alquilar sus pisos, que no se queden sin lo que les corresponde.
Etxebizitza Ministerioko iturrien arabera, 3 etxebizitza edo gehiagoren jaben kasuan ez da etxegabetzea gauzatuko aldez aurreko kontratua dagoenean eta jabea kaltebera ez denean. Elma Saiz. En el caso de propietarios de 3 o más viviendas no se ejecutará el desahucio cuando haya un contrato previo y el propietario no sea vulnerable. Etxegabetzeen luzamendua 2020an onartu zen COVID-19ak eragindako larrialdi sozialari erantzuteko eta hainbat aldiz luzatu da inflazioaren eta larrialdi sozialari erantzuteko eta hainbat aldiz luzatu eginda baita ere krisi energetikoaren kontura. Testuinguru honetan EAJak aldarrikatu du etxe bakarra alokairuan duten jabek zaurgarri bihurtzeko arriskoa zutela. Si el problema no está en los pequeños propietarios, tal y como se dice, y la medida originalmente estaba pensada para que los grandes tenedores, como han insistido algunos grupos estos últimos días, que era así, todos tendrían que aceptar esta medida, que solo pide especificar. Erreforma horrek ahuldu egiten du beraz gizarte ezkutuaren muina eta atea zabaltzen die bizitoki alternatibarik gabeko etxegabetze berriei baita kaltetutako pertsonek kalteberatasun baldintzak betetzen dituztenean ere. Praktikan aldaketak bizitegi bazterketa jasateko arriskuan daudenetatik jaben interesetara eramaten du babesfokua. Main zuzen, etxegabetzea gauzatzeko lortu den babes legal honek zalaparta eragindu alderdi eta sindikatu ezberdinetan. EH Bilduko Oskar Matutek zer irratikatean gogorakarri du administrazio konpentsazio funtsa kudeatzeko eskumena dutela eta bertatik egin beharko litzaiokela aurre egoera zaurgarrian dauden maizterrei. Existe una cosa que se llama el fondo de compensación. Ese fondo de compensación, que es un dinero que nace o emana del Estado, se pone a disposición de las comunidades autónomas que en ejercicio de sus competencias, por tanto desde el respeto a su autogobierno y su soberanía, es quien tiene que gestionar a través o una vez tiene los informes judiciales que determinan que esa familia es vulnerable, una salida habitacional o en caso de que no tenga una alternativa habitacional con los recursos propios, pagarles la renta. Si hay un problema, si ha habido un problema de atasco ahí, pues claro, eso es lo que hay que solucionar. Es que eso se esté ejecutando correctamente. Efectivamente. Baione Belarra Podemoseko idazkari nagusi akordioaren aurka agertu da erabat. Es enfrentar a los últimos contra los penúltimos, a los pensionistas contra los inquilinos y las inquilinas vulnerables. Es que me parece una indecencia que no tengo palabras para describirla. LAB sindikatuak ere salatu du maizterren eskubideen aurka egin dutela jeltzalek, egoera ziurgabean dauden herritarrentzako inolako alternatibarik eskaini gabe. Ikusiko da ere, ea, adostasun hau, akordio hau aipagi izango ote duten, gaurko honetan Podemoseko Richard Bakerok eta Eusko Alderdi Jeltzaleko Aitor Estebanek. Bilara izango dute goiz honetan. Eta osasun sailak urtarrilaren 21 eta 29 artean bilatu zituen iraungitako txertoa jaso zuten pertsonak. Bilaketaren lehenbiziko egunean 253 kasu identifikatu zituzten eta berriz txertoa jasotzeko gomendioa gutxienez 1030 pertsonentzat zen. 8 egun itxaron ostean zerrenda 30 kasutara murriztu da, erregistroan hainbat akats topatu direlako. Edabideen aurrean Alberto Martínez osasun sailburuak berretsi du txertoa berriz jarri behar dutenen kasuak bideratuta daudela. Hala ere, ezjakintasuna nagusi da iraungitako txertoen banaketaren krisi honetan. Iraungitako txertoen berri izan zenean 253 kasutaz mintzu zen osasun saila, hala ere, ongi banatutako eta sisteman gaizki erregistratutako txertuek 30 kasu arte jaitsi dute eragintakoaren kopurua. Dena den, Alberto Martínez sailburuak azaldu du 23 lagunek jaso dutela txertoa eta beste 29 lagunen egoera aztertzen ari direla. Krisiaren ikerketa konplexua izan da. Martínez sailburuak esan du iraungitako txertoa berriro jartzeko irizpide ezberdinak izan dituztela aholku kontseilu ezberdinetatik. Tenemos informaciones contradictorias, completamente contradictorias entre los 3 elementos. La agencia, el Consejo Asesor y el laboratorio fabricante. Azkenean, Euskal Autonomia Erkidegoko aholku kontseiluari egin zaio kasu ikuspuntu klinikoa duelako. Eta 2023an jarritako txerto hirukoitz biriko iraungien 5 kasu azeleratu berri dira getxon. Bai, Algortatik heldu da berria entzuleok, Algorta auzoko familia batek naizi baieztatu baitio txertoa iraungitako dosi batekin egin zela konturatu direla, hain zuzen iraungitako txertoen krisiaren berri izan ostean. Ketxozar horrek azaldu du dena alaber barkatu horren berri eman zutela adin txikikoaren ikastetxean bidezabalen gelakiden gurasoen artean eta baieztatu dute gela horretan bertan beste 4 adin txikikok jaso dutela iraungitako txertoa. Beraz gutxienez 5 izango lirateke, beren ingurunean bakarrik kaltetutako haurrak eta haien familiak ere Osakidetzak erabakitzen duenaren zain daude. Informazioaren aria.
Martxoaren 15 eta 22an, Lapurdin, Baxe Nafarroan ala Zuberoan udal hauteskundeak izango dira. Bertan parte hartzeko nahita ez, hauteskunde erroldan eman behar da izena, eta asteazken honetan buketzen da honetarako epea internet bidez. Aldiz, udaletxetan bertan egin daiteke tramitea otsailaren 6 bitarte. Aurreko hauteskundeetan parte hartu izanak ez du bermatzen martxoko bozetarako erroldatua izatea. Hori dela eta hauteskunde legeak finkatutako epeak errespetatuz neolako akatsik ez dagoela baieztatzea ezinbestekoa da. Internet bidez egin diteke urrats hori esan bezala eta berehala izen eman. Bestalde, martxoaren 15ean izango den lehen itzulean hautagai bezala parte hartzeko epea otsailaren 26an agortuko da. Ondorioz zerrendak osatzeko lanak bururatzeko azken txanpan sartu dira Ipar Euskal Herrian eta hautagaitzen sustatzaileak berri gehiagoen barko lituzkete datozen asteetan. Haietako askok esan dute udalean jarraitu nahi dutela, beste toki askotan zerrenda abertzale ireki eta bateratuak egiten ari direnean. Azparnen esaterako Isabel Pajgat jarduneko auzapezak agintaldi berri batentzako hautagai dela jakinarazi ostean, bigarren zerrenda bat egongo dela baieztatu da. Michel Hospital izango da herritarrekin hautagaitza abertzalearen zerrendaburu gisa aurkeztuko dena. Eta Nafarroko gobernurako presidentetzarako hautagaia nor izango den erabakitzen hasi beharra du ere Unión del Pueblo Navarro datozen hilabetetan. Momentuz, Cristina Ibarrola eta Alejandro Tokero dira, aukera gehien dauzkatenak, 2024an egin zuten kongresuan ezen arlo honetako erabakirik hartu, soilik Javier Espartza UPNeko lidergotik kendu eta Ibarrola jarriko zutela bere postuan. Beraz, aste honetan bertan hasi da UPNeko batzorde exekutiboan Nafarroako gobernurako presidente hautagaia aukeratzeko barne prozesuarekin 2024an egin zuten kongresuan gogora ekarriko dugu Espartza kendu zutela UPNren burutik eta Cristina Barrola eta Alejandro Tokeroren hautagaitza bateratua jarri zela postu horretarako. Orduz geroztik ez da mugimendu gehiegirik izan. Ibarrola eta Tokero ez dira parlamentariak Espartzaren esku geratu da Txibiteren gobernuari aurre egitea ganbera horretan oraindik ere. Ibarrolak alderdiaren ekitaldiak eta Iruña zein Madrilgo hedabideen elkarrezetak egin ditu gehien bat. Alderdiko barruko edo alderdi barruko zauriak sendatzeko ez dela ezer handirik egin dio Diarioen Navarra egunkariak. Herriberako UPNeko sektorea mugitzen hasi dela dio alderdian pisua handitu eta postuetan bertako ordezkariak egon daitezen. Honen arabera Ibarrola presidentetzarako aurkeztuko balitz, Tokero senatuko zerrendan lehen postuan jarri nahi dute. Hain haserre omen daude Herriberako UPNkoak prest agertu omen direla UPNetik aparte beste alderdi bat sortu eta PPrekin bat egitera momentu puntualetan. Herribera Iruñetik banatu eta baztertuta daudela salatu izan dute behin baino gehiagotan. Alejandro Tokero ez da protagonista bakarrik UPNeko hautagaitza horiengatik. Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoak jo puntuan jodu beste ikerketa bat zabaldu dio Tudelano futbol klubari diru laguntzak emateagatik modu irregularrean. Eta saiatuko gara gauzak ganoraz azaltzen konplexua da eta afera. Prozedura martxoaren 29an hasi zen, kontigo zurekin oposizioko taldeak Oana Nafarroako ustelkeriaren aurkako bulegoan jarritako salaketa baten ondorioz. Honen arabera herriko futbol taldeak ez zuen ordainketa horien berri izan eta beraz legearen arabera jakinarazpenik gabe ezingo luke diru laguntza publikorik jaso. Afera egia esan ez da berria, klubak zor handia du garaian Tuterako ur batzordearekin adosutako hitzarmenaren ondorioz eta horregatik 2014an zorrak itatzeko ordainketa sorta bat adostu zuen Tuterako udalarekin zatikatuz joango zena alegia ordainketa mailakatua izango zela. Edo, modu mailakatuan egingo zela barkatu. Kontua da, aipatu laguntzak jasotzeko prozesua martxan jarri zenean, klubak ez zuela horren berririk izan esan bezala. Eta hortxe dago balizko ustelkeria kasunen gakoa. Udaleko esku hartzaileak kontzesio horien aurkako eragozpenak mai gainean jarri zituelako eta beraz, alkateak bazekien irregulartasunak gerta zitezkela. Balizko prebarikazio kasu baten aurrean geundeke beraz. Naizek eskuratu duen sigarren kontu hartzailearen 2023ko txostenaren arabera 2022an eta 2023an ordainketak egunean izan gabe eman ziren laguntzak. Dokumentu horretan beraria aipatzen da, gai hori 2022ko uztailaren 21ko osoko bilkuran, baita 2023ko martxoaren 27an aztertu zela ere. Eneko Larrarte kontigo zurekin udaltaldeko buru eta hiriko alkateoiak kontatu duenez, etenaldi baten aurrean alkate batek bi aukera ditu. Aurrera jarraitzeko ebazpen bat onartzea edo ez onartzea, eta hori da Tokerok egin zuena. Informazioaren aria.
Goizeko 8:04, aipatuko dugu baitare Arantza Zuleta eta Jonen Parantza abokatuak espetxeratzeko agindua eman duela Espainiar Auzitegi Nazionalak. Gorenak urte hasieran berretsi zituen 2 abokatuen kontrako espetxe zigorrak eta behin jakinarazpena jasota, 10 eguneko epea izango dute espetxean sartzeko defentsak. Konstituzio Auzitegira joko du, baina horrek ez du espetxeratze agindua etengo. Euskal Presoen abokatuak 13 auzian zigortu zituen auzitegiak 2022an eta legitak tarteko auzitegi gorenak urtarrilean berretsi zituen beraien aurkako zigorrak. 7 urtekoa Zuluetarentzat eta 4 urtekoa Enparantzarentzat. Jakinarazpena jasotzen dutenetik 10 egun eman dizki Auzitegi Nazionalak espetxera sartzeko. Hau bete ezean, bilatze eta atxilotze agindua emango du auzitegi berezionek. Eta gogoan dugu, etaren fronte juridiko osatzez eta erakunde terroristako kide izateaz akusatuta 7 abokatu auzipetu zituzten 13 auzian. 7 etako kiden defentsa juridikoan aritzez gain, haien eta etako zuzendaritzaren arteko lotura lana egitea leporatu zieten. Abokatuek ebazpenaren aurkako helegitea aurkeztu zuten, baina urte hasieran Gorenak berretsi zuen Zuluetaren eta Enparantzaren aurkako zigorrak. Auzi berean, Naia Zurriarain eta Iker Sarrigi abokatuak ere zigortu zituzten eta Gorenak 3 urte eta erditik 2 urtera eta 3 urtetik urte eta erdira murriztu zizkien espetxe zigorrak urrenez urren. Honen kasuan, kondena etete askatzeko aukera ere planteatu zaie, baina ez baitira 2 urtetik gorakoa. Auzitegi Nazionalaren erabakiak gaitzespen irmoa eragindu Euskal Herria Bilduren baitan eta Labek ere gaitzetsi du Auzitegi Nazionalaren agindu eta nabarmendu du erabaki honek Euskal Herriko bizikidetza demokratikoa kolokan jartzea duela helburu. Eta aipatuko dugu baita ere, 16 urtetik berako gaztek debekautua izango dutela Hego Euskal Herrian sare sozialetan sartzea eta Ipar Euskal Herrikoek 15 urtetik bera. Pedro Sánchezek debekua eta bestelako neurrien berri eman du esparru osasuntsu bat xede. Itxaso Leon. Sánchezek Dubain egiten ari diren gobernuen munduko goibileran egin du iragarpena. Bertan, 30 estatuburu eta gobernuburu inguru daude. Spain will ban access to social media for minors under the age of 16. Espainiako gobernuko presidentearen ustez beharrezkoa da plataforma digitalak gune osasungarri bihurtzea. Today, our children are exposed to a space they were never meant to navigate alone. A space of addiction, abuse, pornography, manipulation, violence. We will no longer accept that. We will protect them from the digital Wild West. Eta horregatik iragarri du datorren astean bere gobernuak hainbat neurri onartuko dituela, besteak beste 16 urtetik beherakoei sare sozialetan sartzea debekatzea. Horretarako azaldu du plataformek kontrol neurri eraginkorrak hartu eta benetako oztopoak ezarri beharko dituztela adingabei sarrera hori eragozteko. Platforms will be required to implement effective age verification systems, not just checkboxes, but real barriers that work. Sánchezek aldez aurretik iragarria zuen plataforma hoietako zuzendariei erantzukizunak eskatzeko asmoa zuela eta aste arte honetan zehaztu ditu exekutiboak martxan jarriko dituen neurriak. Hala ziurtatu du zigorgabetasuna eragozteko erantzule diren plataforma digitaletan aipatzen diren arau hausteen erantzule legalak izango direla. Gainera delitu gisa tipifikatuko da algoritmoen manipulazioa eta legez kanpoko edukiaren amplifikazioa. Eta fiskaltzarekin batera aztertuko dira Grok, TikTok eta Instagramen balizko lege arau hausteak ikertzeko bideak. Sánchezek jakinarazi du halaber bilaketa, kuantifikazio eta trazabilitate sistema bat sortu dela gorroto eta polarizazio aztarna deitu duena ezarria ahal izateko. Bain zuzen testu inguru honetan ere, isa sare sozialaren estatu frantseseko egoitza miatzu dute Parisen eta Elon Musk enpresaren jabea deitu dute galdekatu izateko atzerriko eskuartzea egotzita besteak beste. Bai, Hego Afrikako handikiari beraz, fronte judizial berri bat gehitu zaio Europan, gero eta gehiago baitira sare sozial hau erregulatzeko beharra ikusten duten estatuak, baita euren interes nazionalak babesteko ere. Twitter zena erosi ostean Muskek algoritmoa aldatu zuelakoan eduki ultraeskuindar, arrazistak eta sexualak lehenesteko. 16 urtetik beherakoei sare sozialetara sarbidea mugatzeko asmoa iragarri ostean,
Pedro Sánchez tirano eta traidore deitu zuen Elon Muskek, baina horren horretik kolpe handia jaso zuen Europako Batasuneko estatu nagusietako baten aldetik. Frantziako agintariek atzo goizean erregistratu baitzuten isa sare sozial estatu batuarraren egoitza eta jabean deitun dute datorren apirilaren 20ko justiziaren aurrean agerdadin. Deklarazioa eman beharko luke hori bai, eredu askeko deklarazioa izango da eta ondorioz Musk ez da bertaratzera behartuta egongo. Ikertutako delituen artean daude izaera pedopornografikoa duten adintxikikoen irudiak edukitzearen konplizitatea, pertsonen deepfake sexualen bidez irudiaren aurkako atentatua egitea, banda antolatuan automatizatutako sistema batetik datuak iruzurrez ateratzea eta algoritmoak edo sistema informatikoak manipulatzea. Goizeko 8:21, bagoaz nazioartera. Donald Trump, Gustavo Petro, Kolonbiako presidentearekin elkartu da 2 orduz, bileraren ostean sare sozialetan oso ona zara, idatzi dio Trumpek Petrori, kontrara, Ameriketako estatu batuek Kolonbiako presidentea narkotrafikoarekin lotu eta Madurori egin ziotenarekin mehatxatu du azken asteotan. Oñatza Izpuru, egunon? Egunon Pelle eta egunon entzule guztia, bai, bilkura hori atzokoan bertan izan zen, aipatu duzun moduan, tentsio oso handia delako bi herrialdeen artean, eta ateak itxita batzartu ziren atzo. Maduroren baiketaren ondoren Petrok izan duen jarrera aldatu egin dela esan du Trumpek sare sozialetan. Kolonbiako presidentea narkotrafikoaren kontra egiten ari dena ahalegin ekonomiko, politiko eta militararen frogak eman dizkiola Trumpi esan du, honen hipotesiak gezurtatu asmoz. Horretaz gain, Kolonbiaren subirautza aldarrikatu du Gustavo Petrok. Etxezuriko bulegoan elkarri esku emanez, Gustavo Orea, Kolonbia maite dut zioen mezua partekatu du Trumpek. Petrok berriz erantzun dio esanaz ez duela oso ongi ulertzen zer esan nahi duen. Drogen kontrako borrokan eurekin lankidetzan ari da herrialdeen artetik kanporatu zuen Kolonbiak estatu batuakek. Petroren bisa erretiratu zuen ere, baita bere familiarena, eta narkotrafikoan aritzeaz leporatu zion eta zenbait isun ezartzeko tramiteak martxan jarri. Bileraren aurretik ordea, Petrok Mexikoko kartelarekin lotutako Andres Felipe Marin Silva narkotrafikatzailea estraitatu zuen estatu batuetara. Gazako genoziderekin kritiko, Maduroren baiketagatik eta Karibeko barkuen politikagatik gogor aritu da publikoki Petro eta horrexegatik Trumpek baitu egingo zuela mehatxatu zion. Venezuelan berriz, txabistek mobilizazio handiak egin dituzte Nicolas Maduroren eta Zilia Floresen baiketatik hilabetera. Berehala Venezuelara itzultzeko eskatzeaz gain, Venezuelako alderdi sozialista batuak hilabete osoan mobilizazioan mantentzera erabaki du Delcy Rodríguez presidentea babesteko. Vladimir Padrino defentsa ministroak esan du, armada oraindik zauriturik dagoela eta Delcyk martxan jarritako politikak babesten dituela. Presiopean eta alabeharrez Washingtonekin harreman berri eraikitzen ari da Venezuela, petrolio lege aldatu du, sektore batzuetan atzerriko inbertsioa eta pribatu onartu du eta amnistia orokorra iragarri du. Eta Israelek berriz, Rafako pasabidean laguntza humanitarioa blokeatu eta bertatik atera nahi duten zaurituak murrizteaz gain, Palestinara itzuli nahi duten herritarrak atxiki eta galdeketa luzeetan tratu txarrak pairatzen dituzte. Hala da, salatu dute horixe, Egiptotik Gazara, Rafako pasabidetik sartzeko, 50 bat laguni eman dio baimena Israelek. Baimen eman bai, baina Israelgo okupazioarekin kolaboratzen duten miliziek 3 orduz begiak estalita galdeketekin eta tratu txarrak pairatu zituzten. Hamasek salatu du modu horretan beldurra eragin eta euren etxatara itzultzea ekidin nahi duela estatu sionista. Kontrara, Egiptotik atera dituzten atera eta zauriak hartatzeko medikuen laguntzea behar dutela justifikatu, 5 lagun atera ziren Gazatik. Kontua da, 21.000 lagune behar dutela Gazan, ez duten berelako laguntza hori eta ez dutela ateratzeko hemenik. Eta Iranen, Ameriketako estatu batuetako armadak, mehatxatu egin du azken asteotan, baina badirudi Teheran eta Washington negoziak eta mailera bueltan izango direla Istanbulen.
Hala da, Istanbulen izango dira bi aldeak, badirudian, Turkia, Katar, Egipto, Oman, Arabiar, Emirerri Batuak, Saudi Arabia eta Pakistan izango direla bitartekari, Estatu Batuakek bulkada nuklearra duen gerra hegazkina daramatzan ontzia eta milaka soldadu bidaliko dituela mehatxatutu azken egunetan Iran. Gainera bere ontzi horren inguruan zebilen Irango drone bat lertu omen du azken orduetan. Pentagonak hala esan du. Bien bitartean, Masud Pezeskian Irango presidenteak elkarrezketak egiteko baimen eman du, naiz eta jorratuko diren gaiekin eta formatoerekin kritiko izan. Iran ez dago prest momentuz bere programa nuklearraren bueltan negoziatzeko, eta Estatu Batuetek hain zuzen zer nahi du. Batetik, misil balistikoen programa iranarra geldiaraztea, eta bestalde, Iranek beste talde batzuekin nazioartean dituen harremanez hitz egitea. Errusia, Ukraina eta Ameriketako Estatu Batuen ordezkarien hiruko bilera aurretik, pasaden astean energia instalakuntzei eraso ez egiteko adosturiko sueten apurtu du Moskuk. Izan ere, Abu Dhabin elkartuko dira Errusia, Ukraina eta Estatu Batuak hiruko bilera izango dute, eta horren aurretik etorri dira erasoak. Hotz handia ari du Ukrainan azken hilabeteotan, eta energia hornikuntza ezinbestekoa dute bertako herritarrek. 4 egunez, zentralen kontrako bombardaketa eten du horrexegatik Errusia, nolabaiteko suetena izan da, baina atzo bertan misil balistiko eta dronen bidez erasotu ditu berriz ere energia instalankuntza. Milaka lagun berogailu eta argindarri gabe utzita. 20 gradutik berako, azpitik berako temperaturik daude momentu hauetan Ukrainan. Zelenskiren gobernuak esan du Kiev, Kharkov edota Dnipro bezalako hiri handietako hornekuntza eten dela. Ukrainak Moskuri leporatu dio, 4 egunetako sueten hori baliotu izana, droneak eta erasoa materiala pilatzeko. Errusia berriz, bere zibilen kontra Kiev egiten ari den erasoen kontrako erantzun gisa justifikatu du. Bestalde, Ukrainako Soziologia Institutuak kaleratutako datuek diotenez, herritarren 75% prest dago inbasioari amaiera emateko akordio onargarri bat lortu arte borrokan jarraitzeko. Larrialdietako brigadak hornikuntza elektriko hori berehala berrabiarazteko lanetan ari dira, eta bien bitartean Abu Dhabin egingo duten bileran dute itxaropena naiz eta Errusia gatazkaren blokeoarekin ez den deseroso sentitzen. Hoexek nazioartetik nabarmentzekoak, eskerrik asko Iñatz. Bai, gero arte. Eta aipatuko dugu, Euskal Herrian berriz, Lakuako gobernuak ukatu duela astearte honetan Araban eta Bizkaian parke eolikoak eraikitzeko baimena. Gainera, Oiongo udalak Labrazako parke eolikoaren ereduaren negoziak eta eskatu du. Arabakoa Burgelu, Barrundia, Dulantzi, Iruraiz, Gauna eta Donemiliagako udalerrietan aurrikusi zegoen. Lakuak uste du Sabana Power solarren proiektua ingurumenaren aldetik biderazina dela, guztira 6 erosorgailu eta 30 megabateko potentziadun proiektua litzateke, eta Lakuak ere ez du onartu Iparraixe 2 zentral eolikoa Argalario mendilerroan eraikitzeko baimen eskaera, nekrofagoen foru planean ezarritakoaren guztiz kontrako delako. Butro enpresak berriz, Oion udalerrian energia gordetzeko 2 megabateko azpiegitura bat instalatzeari ere uko egin diola argitaratu du Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak udala kontrako irigintza txostena eman ostean, eta Oiango udalak ere, Labrazako parke eolikoaren ereduari eta udalerrirako baldintza onuragarri buruzko negoziazioa eskatu die Lakuako exekutiboari eta baita Iberdrolari. Goizeko 8:29 dira. Informazioaren aria. Nafarroko Volkswagenen zuzendaritzak berriz, UGTek eta Komisiones Obrerasek lan ikuskaritzari egindako presioak eta derrigortzeak salatu dituzte, ELAK, LABek eta CGTek. Pasaden astean, Nafarroako Volkswagenek ohartarazi zuen 93 langile kaleratzeko erregulazio espedientea aurkeztuko duela behar bada. ELA, LAB eta CGT sindikatuek salatu dute, beraz multinazionalak ezin duela mehatxu hori justifikatu eta langileak beldurtu nahi izatea aurpegiratu diote. Urriaren amaieran lan ikuskaritza fabrikan izan zen, abenduan ondorioztatu zuen besteak beste 151 langileren behin-behineko kontratuak justifikatu gabe daudela eta 93 langileri kontratu finko egitera behartu zuen enpresa. Bete da hori egiteko ikuskaritzak ezarritako epea, baina oraingoz Volkswagenek eten egin ditu errelebo kontratuak. Hori dela eta ELAK, LABek eta CGTek azaldu dute urtarrilaren 20an bertan premiazko bilera bat eskatu ziotela zuzendaritzari egoera aztertzeko. Sindikatuek azaldu dute Alfredo Morales batzordeko buruak uko egin ziola eskaerari
eta UGTeri eta Comisiones Obrerasi jarrera inkoherente izatea aurpegiratu diote multinazionalaren alde jarri direlako, baina gero kontratazioak eskatu dituztelako. Era berean Volkswagenek mehatxuen bidez langileen artean ikara sortu nahi duela salatu dute, sindikatu horien arabera kontratazio legea betearazteko lan ikuskaritzak egindako eskaera multinazionalaren enpresa politikaren aurkakoa da. Gaineratu dutenez, Volkswagen ohituta dago lege eta araudiak urratzera zigorrik jaso gabe. Eta Nafarroko lanbide heziketako gehiengo sindikalak ere mobilizazioa deitu du hilaren 28 hezkuntza publikoaren eta lanbide heziketaren etapa guztietako baliabideak areagotzea eskatuz. Bai, mobilizazioaren arrazoia da, zentral sindikal horiek uste dutela, azken mai sektoralean aurkezutako proposamena, guztiz eskasa dela. Lanbide heziketa duala arautzen duen estatuko araudian eskatzen den gutxienekoa betetzera mugatzen da sindikatuen ustez, eta gerian uzten du plangintza desegokia dela eta baliabideak berriz ez direla nahikoak. Nolanahi ere zehaztu dute ez diotela aurke egiten hezkuntza publikoan inbertsioa handitzeari, baina hezkuntzaren proposamen berri horrek irakasleek egindako mobilizazioari eta presiori esker gehitu dena ez dituela asebetetzen lanbide heziketa dualaren kudeaketak eskatzen dituen beharrak diote langileen ordezkaritzetatik, eta urrun geratzen dela orduak LP plan zarrarekin parekatzeko aldarrikapenetik. Gainera, kritikatu dute joan den ikasturtean ANPek, AFAPnak eta UGTek gutxiengoan sinatu zutela ituna, lanbide heziketa alde batera utzita, ikasle errepikatzaileak gutxietxiz eta ratio kosmetikoen ustezko jeitsiera baten itxurak eginez lanbide heziketan urraketan nabarmenak egin direla salatu dute aipatu sindikatuek. Eta aipatuko dugu baitare langabeziak gora egin duela urtarrilean Hego Euskal Herrian, ohikoa da hau, Gabonen ostean etortzen den langabeziaren gorakada, baina urte honetan, beste urtetan, baino langabe gehiago izan dira. Hego Euskal Herriko datua zehazki, 137.000 langabe gehiagokoa da. Euskal Autonomia Erkidegoan kasuan, langaben kopurua 108.000 pertsonakoa izan da, abenduan baino 706 baino gehiago, eta 2021ko urtarrilarekin alderatuz gero, langaben kopuruaren 1.221 pertsona eta murriztu da. Alfontso Gurpegi enplegu sailburu ordea, Euskal Autonomia Erkidegoan. Sektorean ikuspegitik, hileko saldoan langabeziak behera egin du eraikuntzan, industrian eta lehen sektorean. Hala ere, Gabonetako erosketen ondoren gora egin du zerbitzuen sektorean eta aurretik enplegurik ez zutenen artean. Hori ohikoa da urtarrilean, baina aurtengo igoera azken 18 urteetako txikiena izan da. Nafarroan berriz urtarrilaren amaieran 29.000 langabe zenbatu dira, abenduan baino 131 gehiago, iazko urtarrilarekin alderatuz gero, langabezia 1.062 pertsonetan jaitsi da bertan. Carmen Maeztu, enplegu kontseilaria. Navarra sigue creando empleo con 6.087 afiliaciones más y 1.062 personas paradas menos que hace un año. Enero es un mes en el que siempre sube el paro y suele bajar la afiliación. No obstante, estamos ante la subida del paro y caída de la afiliación más bajas de un mes de enero de toda la serie histórica. Eta Ernova Aerospaceko sortzaile eta bertako presidente orde Iñaki López Gandasegi hil eginda. Bermeon jaio zen 1952an eta euskal enpresari hau aitzindaria izan da merkatu teknologikoa zabaltzen. Hala da, Senerren hasi zen ingeniari moduan eta jarraian Iberdrola. 1989an Iberdrola BBV korporazioaren teknologia berrien zuzendari izen zen eta Gamesatik pasa zen ostean. 1985an eolikoen eta sektore aeronautikoaren loraldian aritu zen. Aernova Aerospace sortu zuen ostera, ia 6.000 lagunek egiten dute bertan lan gaur egun, 1.400 Euskal Herrian. Kirol aria, naiz irratian. Euskal Herriko selekzio osatzen duten 7 kidek helduden igandean Zelanda berrira bidaia egingo dute, lehen biziko aldiz ardi moztailen munduko txapelketan Euskal Herri osoaren izenean lehiatzera. Itxaso Leon, egunon.
Egunon Pei eta egunon entzule guztiei ere. Euskal Herriko selekzioa 2025ko nazioarteko zirkuituko eta Abadiñon egindako Euskal Herriko txapelketako emaitzek erabaki dute. Bertan lortutako emaitzen arabera lehen aldiz munduko txapelketara joango diren kideak agutatu zituzten. Makinazko 2 moztailek, Mikel Etxebarria eta Joseba Ugalde, Guraizezko 2 moztailek, Ipar Arrinda eta Josu Ekisoain, 2 artillarik, Janire Artabe eta Mikel Belasko eta taldeburuak Joseba Atardek osatuko dute taldea. Era berean parte hartze historiko hau Euskal Herriko moztaileen, artzainen eta lehen sektorearen aitorpen eta garaipen bat dela aldarrikatu dute. Euskal Herri moztaileen elkartetik ardiak moztea kirol gisan aitortua dagoela adierazi dute eta Olinpiar Jokoetan sartu ala ez eztabaidatu dela ziurtatu dute. Beste kontu bat, Armani Milanek Baskoniari irabazi dio Euroligako 29. jardunaldian Mediolanum Forumen. Etxeko taldea 109-89ko emaitzarekin gailendu da bigarren zati asko hobea egin eta gero. Partida erritmo altuagoarekin eta puntu askorekin hasi da, Marcus Howardek hasiera erasoko protagonismoa hartu eta Baskoniak bere horretan jarraitzea lortu du. Saskiratzeak etengabeak izan dira bi aldeetan eta bi taldeetako batek ere ez du nabarmen aldentzea lortu. Halere Armanik abantailak aurkitu ditu saskitik gertu eta txikia bai, baina abantailarekin itxi du lehen zatia. 57-56. Bestalde Surne Bilbao Basketek Priebitza menderatu du 83-51 Miribilan 2025-26 denboraldiko FIBA Europa Kopako bigarren faseko 5. jardunaldian. Hemen multzoan aste arte honetan. Horren bestez, Jauma Ponsarnauren taldeak bigarren fase horretan jokatutako 5 partidak irabazita multzoko lehen postuan dabiltza eta gertu dute lehen postu hori bermatzea. Horretarako Salonikan Paok aurkari datorren asteazkenean Bilbon lortutako 22 puntuko aldea berretsi beharko dute ziurrenik. Eta kiroltarte honekin amaitzeko, asteazken honetan kopako partidak ditugu, itzordu hirukoitza gure euskal ordezkariei dagokienean. Alde batetik, gizonezkoetan Alabes eta Realaren arteko derbia izango dugu Mendizorrotzan, iluntzeko 9etan izango da hori, bertan izango garagu eta ordu berean Atletikek Valentzian jokatuko du. Kopako final laurdenak kasu honetan. Aurretik ordea emakumezkoen kopako final laurdenetako partida ere jokatuko du Atletikek Atletico Madrilen zelaian, arratsaldeko 7 gutxitan abiatuko dena. Realak ostegunean egingo du. Futbolez beteriko asteazkena beraz gaurkoa, aipatu moduan, gu Mendizorrotzan izango gara Euskal Derbiaren kontakizun lanetan, iluntzeko 9 gutxitan hasita, noski erredakziotik ere begiak izango ditugu Valentzia eta Atletiken arteko partidan. Beste Euskal Derbi bat Realarentzat kopan, Osasuna penaltietan kanporatzetik dator, eta orain bolada honean dauden babazorroak izango dituzte aurrean. Txatxoko udeten taldea, ipatu moduan, bolada ederrean dabil, Espainoli irabaztetik gainera etxetik kanpo eta ligako sailkapenean jauzi polita eman dagora azken asteetan. Partida lehiatua eta gogorra aurre ikusten da, Alabesek etxean egin ohi duen moduan, bi taldeen arteko azken 3 aurrekarietan Arabako taldea nagusitu da eta Realak ez du Mendizorrotzan 2022tik irabazten. Gauza bat du ona eta bestea txarra kanporaketa honek. Ona euskal talde bat ziurtatuta izango dugula final erdietan, txarra noski, bestea kanpoan geratuko dela. Eta bien bitartean Atletikek Valentzian izango du hitzordua. Ez du burua altxatzen Ernesto Valverderen taldeak eta aurrean azken denboraldietan maila kaskarra ematen ari den Valentzia. Partida lehiatu aurre ikusten da hortaz hemen ere eta aurrekariak badira urrutira joan gabe. 2023an Zurigorriak 1-3 nagusitu ziren Mestailan final laurdenetan hain justu eta aurretik 2022an Valentziak lortu zuen finalerako txartela final erdietan Atletik 1-0 garaituta etxean eta San Mamesen bana berdinduta. Eta aipatu moduan emakumezkoetan ere badugu lehia kopako final laurdenak hemen ere eta Atletikek Atletico Madrilen aurka jokatuko du arratsaldeko 7 gutxitan. Aurkari gogorra Bizkaitarrentzat, baina Madrildarrak ez dira bere unerik onenean. Javi Lergaren talde aldiz bolada honean da eta kanporaketa oso irekia espero da. Oso, eskerrik asko Itxaso. Gero arte. Ballet solaetak dantza eta musika ikuskizun ikaragarria dakar. Arriaga antzokira. Etxea, joan etorriak eta nostalgia ardatz izango dituen emanaldia. Orkestra, korua, erraldoiak eta beste hainbat artistekin. Otsailaren 8an, Arriaga antzokian.
Sarrerak salgai lehiatilan eta Arriagako webgunean. Bada dena hasten den egun bat. Eskola aukeratu, zaurrak nola haztea nahi dugun erabakitzen dugu. Kalitatezko hezkuntza baten alde egiten dugu, errespetua, aukerak eta bizikidetza bikainak diren leku batean. Euskal Eskola Publikoa, kalitatezko hezkuntza. Aurrematrikula otsailaren 2 irekita. Hezkuntza saila, Eusko Jaurlaritza. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Balet solaetak dantza eta musika ikuskizun ikaragarria dakar. Arriaga Antzokira. Etxea, joan etorriak eta nostalgia ardatz izango dituen emanaldia. Orkestrak, korua, erraldoiak eta beste hainbat artistekin. Otsailaren 8an, Arriaga Antzokian. Sarrerak salgai lehiatilan eta Arriagako webgunean. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Goizeko 9 gutxi pasata heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta gaurkoan aktualitatearen azterketa egiteko Aneurki Naizeko zuzendaria eta Laura Mintegi idazlea eta etxeuko irakaslearen laguntza izango dugu. Egunon. Kaixo, egunon. Egunon, Laura? Bai, egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ondo, bai, zuek ondo? Bai, ondo esaten berko. Aster dira aldu gara. Bai. Bada zerbait hori. Zuk orain, Laura, kuatrimestre aldaketarik edo baduzu? Ikasgaia edo? Bai, dezente, ordutegi aldatu da ikasle mota ere bai, irakasgaiak. Ia ikasturte hasi berri baten giroa dago eta bai, moldatu behar, beraiek nire modutara eta neuke beregin dutara. Gaurkotasunen berri zane, aldaketan dirikan? Ez aldaketan dirik ez. Gure sektoriantzako albiztiak egon badoz, da hori, sarritxan ospatzekoa da, ez? Txarro dalako lehorte horiek, baina esan bezala aldaketarik ez. Mundu astoratuta, Israel Gaza erasotzen, hemen ere dekretua gora dekretua bera, atzo ere jakin zanez, Zulueta eta espetxera sartzeko konbokatoixo hori, eta aldaketa gutxi, baina bintzat martxa honian. Baina zuzen, aipatu duzun dekretu horri buruz hitz egingo dugu lehenbizi. Jabe txikiek pertsona zaurgarriak etxetik bota izango dituztelako, EAJak eta Espainiar gobernuak erdietxatako akordiori esker. Ezkutu soziala deituriko dekretua moldatzea adostu dute, etxe jabeak bizitza bat edo bi dauzkanean, administrazioaren alternatibari gabe etxe gabetu alizateko. Jeltzaleek azaldu dutenez, etxe jabeak salbuetxiak egongo dira, pertsona zaurgarrien etxe gabetzea burutzen denean alternatiba bat eskaintzeko. Ondorioz, etxe gabetzea berehalako izango da, etxe jabeak alokairu bakarra baldin badu. Maribel Bakerok balioan jarri du adostutako neurria. Lo que hemos conseguido es que los pequeños propietarios, los que solo tienen una vivienda en alquiler, recuperen la posibilidad de alquilar sus pisos, que no se queden sin lo que les corresponde. Etxebizitza Ministerioko iturrien arabera, 3 etxebizitza edo gehiagoren jabeen kasuan ez da etxegabetzea gauzatuko, aldez aurreko kontratua dagoenean eta jabea kaltebera ez denean. Elma Saiz. En el caso de propietarios de 3 o más viviendas no se ejecutará el desahucio cuando haya un contrato previo y el propietario no sea vulnerable.
Etxegabetzen luzamendua 2020an onartu zen, COVID-19ak eragindako larrialdi sozialaren testuinguruan eta hainbat aldiz luzatu da inflazioaren eta krisi energetikoaren kontura. Testuinguru honetan, EAJak aldarrikatu izan du etxe bakarra alokairuan duten jabek zaurgarri bihurtzeko arriskoa zutela. Si el problema no está en los pequeños propietarios, tal y como se dice, y la medida originalmente estaba pensada para que los grandes tenedores, como han insistido algunos grupos estos últimos días, que era así, todos tendrían que aceptar esta medida, que solo pide especificar en la ley que estos pequeños propietarios queden excluidos del escudo social. Erreforma horrek ahuldu egiten du beraz gizarte ezkutuaren muina eta atea irekitzen die bizitoki alternatibarik gabeko etxegabetze berriei, baita kaltetutako pertsonek kalteberatasun baldintzak betetzen dituztenean ere. Praktikan aldaketak, bizitegi bazterketa jasateko arriskoan daudenetatik barkatu jaben interesetara eramaten du babesfokua. Bai, jakin nahi dugu, ea zer iruditzen zaizuen neurria, ze orain artean ezagutu dugun ezkutu soziala delakoa, badirudi guztiz beste delakoa izango dela dekretua aurrerantzean eta dekretua berresten baldin bada ere, ane? Eta nik uste goik azken ondorixoan esan dugu, zaurgarriagoak are zaurgarriago bilakatzen ditu, iruditzen zat baita ere, EAJak esan dako iruditzen bali mazako alokairu bat dakan hori zaurgarria dela, nolabait gobernuak edo kasu honetan lakuak zaurgarritasun bikoitz hori, esan daigun, etxegabetze bat emango dan familia hori, eta alokairuan dakan familia iruditzen bali mazako, bisak zaurgarria dela, bientzako alternatiba bat topatu beharko deu lakuako gobernuak, eta iruditzen baita ere, hori dela, beraien eskumenak pixkat ez alboratzia, baina bai, demagogia puntu batekin, zaurgarri zer dan eta bereiek zaurgarri zer ulertzen duen joku horretan, iritzi publikoa pixkat nolabait moldatu nahi hori, danok gozelako zaurgarri horien alde eta poltza berdinean sartzen ditu etxegabe gelditu dianak eta alokairu bat izan dezaketenak. Eta iruditzen gobernuak edo lakuak edo dena delakoak eskuduntza dakanak, kasu horretan bi familiei lagundu beharko ziola eta ez bakarrik bati. Eta iruditzen honekin bakarra laguntzen doala eta da, hori, alokairu bat eduki dezakeen etxe jabia. Gaine iruditzen kasu honetan nola ospatu dan ere pixkat, bai dela harrigarria, zauan dekretu bat, nolabait, pertsona zaurgarri horien defentsan egiten zoala, eta pausu bat atzea jote hori nola ospatu dan, beste, kasu honetan, beste kolektibo baten interesak defendatzen ditxulako, iruditzen hori ere bai pixkat harrigarria nolabait azken dekretuakin babestute ondian kolektibo horiek benetan zaurgarri dian nahi eskutu bat xamurtziakin nola ospatu da dekretu hau. Iruditzen baitxe ere hori, izan leikela zaurgarri edo behintzat egoera komplikatu baten ere egon daitezkela, esan dakoa alokairu bakarra dakenak, eta iruditzen hauekin ere izketan enbiarko zala, baina benetako zaurgarriak, hau da, etxegabe geratzen diren horiek ezin diala edo nola alboratu. Laura? Bai, hau guztia sartzen da logika kapitalistaren dinamikan, bete-betean, ez? Hau da, daukanak dauka, eta ez daukanak, ez dauka. Eta orduan ikusi beharko genuken lehenengo puntua da, ia ze gizarte mota nahi dugun, ez? Hau da, jendea baloratuko dugu daukanagatik edo behar duenagatik. Barkatu. Zeren, logika kapitalista horretan sartzen baldin bagara, orduan, ados PNVk egin duenarekin. Eta gainera, sinistu egiten du sistema horretan eta utzi egiten dio horri, ez? Osea, guztiz koherentea da ideologia horrekin.
baina beste ideologia mota bat, edo beste antolaketa sozial mota bat aldarrikatzen eta eraiki nahi badugu, non pertsonak direnagatik eta ez daukatenagatik, orduan jabegoarena kolokan ipini beharko da, eta ikusi beharko da nola, ez? Ja, hitzek asko esaten dute. Gizarte eskutua, termino militarrak dira, eskutu bat defendatzeko. Defendatzeko zeretik, defendatzeko, hain zuzen ere, ez eukitzetik. Beraz, hemen oinarrian ipintzen den irizpide nagusia da eukitzea. Eta irizpidea ez da behar izatea. Eta hori zirkulo zoroa da. Zergatik babestu nahi dira hori pisu gutxi daukatenak eta alokairu batetik dirua atera nahi dutenak. Horiek ere, babestu nahi dituzte, ez zuzen ere, pensioarekin nahikorik ez daukatelako. Hau da zirkulo zoroa, zirkulo biziatua, ez? Ez lukete beharko osatzea pentsinoa, alokairu bat gero eta handiagoa gainera, eta diru goze handia ere badago hor, ez lukete osatu beharko baldin eta pentsinoa duina balitz. Oda, inork ez luke alako bermerik behar izango pisu bat edo bi edo hiru alokatuta, baldin eta 40-50 urte lanean egon eta gero, pentsinoa bizitzeko beste emango balio. Orduan, justifikatu egiten da alokairu horiek kobratzea, hain zuzen ere, duinago izateko pentsinoa. Eta pentsinoak izatez duinak balira, hasieratik, esan nahi dut, bata lotuta dagoela bestearekin. Eta dena dago eremu berberaren zutabean edo oinarrian jarrita. Eta da, jabego pertsonala eta gizarte kapitalista, ez? Orduan agian, momentua da, neurri zuzentzaileak ezartzen hasteko. Lehenik eta behin, bereari eman behar duenagatik eta ez daukanagatik. Bat, gero, lan bizitzaren amaieran, lanaren zikloa amaitzen denean, orduan, duin bizitzeko besteko pentsinoak esatea. Eta joan behar izatea alokairu burugabe hauetara, ez? Ez da ardura bat edo bi, da dagoela gizagoze kultura hori eta alik eta etekin handiena ateratzea norberaren propietatea. Aipatzen zenun moduan, Laura, noski, akaso, ez da eztabaida honetan, ez dakit uneren batean edo pentsatu den, horre etxe bizitzaren bueltako oinarrizko eztabaida hori, horre etxe bizitza izatea eskubide bat da, baina batzuetan, batzuk etxe jabe batzuk, eskubide horretatikan, ere, gero, beraien bizi maila areagotzeko ere baliatzen dute, diru egiteko, edo ez lan egiteko, zuzenan ez dakit, sartu beharko litzateke elementu hau eztabaida honetan eta kasu zehatz honetan ere bai? Nik uste, eztabaidatu behar dela ere bai, nola dan zaurgarri etxe jabe bat. Eta Laurak esan duan bide beretik nihua, ez? Alokairu bat behar baldin badeu, bizi duina osatzeko, orduan zerbait gaizkido, baina gero baitxe ere, iruditzezat, eskuduntza dakanak, alokairuak ere mugatu egin beharko zoala, eta zaurgarri baldin bada etxe jabe bat, eta etxe gabe bat alokairu hori ezin baldin badeu ordaindu, kaso neurriren bat hartu beharko da, ez? Etxe gabe horrek etxe eduki dezan, eta demagun, etxe jabe zaurgarri edo EAJak aipatzen duan zaurgarritasun horrekin, ere, bere pentsioa konpentsatu dezan da. Nik uste dut, kasu honetan, lehen esan detena, zaurgarri hitza pixka moldatzia lortzen da ere bai diskurso honekin, ez? Zaurgarri goz erabiltzen etxegabe batentzat eta atzokuan EAJak eta Espainiako gobernuko ordezkariak zaurgarritzat jo zeuen etxe jabe txiki horiek eta nik uste dut
alde batetik zaurgarrienak dirala etxerik ez daukatenak, hauei erantzun bat eman behar zakuela, lehentasuna dela, eta dekretu horretan atzera pauso bat eman baldin bada, eta bestu baldin bada, jabego ustez txiki horiek, gobernuak beste modu baten etxe bat, bizitzeko leku bat eman behar diola etxerik ez daukan bati. Izan alokairua ordaintzeko laguntzekin, izan alokairuko presioak mugatzen, iruditzen zait hau ere gakua dela, eta benetan sistema bat eraikitzen non ez da neongo zaurgarririk, baina batez ere denok etxea eduki dezagun. Eta gauzatxo bat bakarrik egitzeko. Ez que hitzak berak, hitzak ez diren usenti inoiz, ez? Zema dute eta beraz zama ideologikoa dute. Eta ja hitzak berak lanzamientoa esaten denean, niri oiopokoa jartzen zait, ez? Hau da, lanzamientoa ikusten dut pertsonak lehiotek bera botatzen dituztela, eta ia ala da literalki, ez? Orduan, nik beste eztabaida bat sortu da hor, ez? Hau da, zaurgarri horiek etxetik botatzen direnean, hau da, ez jabetzen direnean, edo etxegabetzen direnean, noren ardura dira. Eta hor, batzuek, alderdi batzuk esaten dute estatuaren ardura dela, eta beste batzuk esaten dute autonomiena. Uste okerez banago, eta bestela zuek zuzendu, alderdi sozialistak esaten du autonomien ardura dela, eta aldiz PPek esaten du estatuaren. Norbaiten ardura izan marko litzateke. Nik uste dut, egokiagoa dela autonomiek beraiek hartzea horren kargu, baina beti ere udaletxearen bidez bideratuta. Udaletxeek ez daukate ahalmenik horri eusteko, baina hurbilen daudenak dira, hain zuzen ere jakiteko kondizio honetan egiten den eta modu duin batean, ez? Eta dirua autonomiek ipini barko lukete. Baina guztiz adoz hanek esan duenarekin, ez? Zaurgarri horien ardura da lehentasuna eta ezin da permititu inorre etxerik gabe. Bain zuzen, ardura hoiei dagokienez, erreakzio ezberdinak ere izan dira eta EH Bilduk Oskar Matute horretan sartzen da, Ser Irrati katean gogora ekarri du administrazio konpentsazio funtsa kudeatzeko eskumena dutela eta bertatik egin beharko litzaiekela egoera zaurgarrian dauden maizterrei. Existe una cosa que se llama el fondo de compensación. Ese fondo de compensación, que es un dinero que nace o emana del Estado, se pone a disposición de las comunidades autónomas que en ejercicio de sus competencias, por tanto desde el respeto a su autogobierno y su soberanía, es quien tiene que gestionar a través o una vez tiene los informes judiciales que determinan que esa familia es vulnerable, una salida habitacional o en caso de que no tenga una alternativa habitacional con los recursos propios, pagarles la renta. Si hay un problema, si ha habido un problema de atasco ahí, pues eso es lo que hay que solucionar. Es que eso se esté ejecutando correctamente. Efectivamente. Eta Jone Belarra Podemoseko idazkari nagusi akordioaren aurka agertu da erabat. Es enfrentar a los últimos contra los penúltimos, a los pensionistas contra los inquilinos y las inquilinas vulnerables, es que me parece una indecencia que no tengo palabras para describirla. Lab sindikatuak salatu du ere maizterren eskubideen aurka egin dutela jeltzalek egoera ziurgabean dauden herritarrentzako inolako alternatibarik eskaini gabe. Hain zuzen, mendikan hilabete barru ere, onartutako dekretu hau ere, berretsi egin beharko da. Ez dakit, aurrekoan omnibus delako dekretu ezen berretsi, Juntsek aurka bozkatu zuelako, orain berriz, galdera esanguratsua izango da, ea aurkako posizioa azalera ziduen, esaterako argiki aurkako posizioa erakutsi duen Podemosek, ere, edota EH Bilduk ere, ea zer bozkatuko duten. Zentzu honetan zuek zer espero duzu, Laura? Bueno, lehenik eta behin enokan entzun da Oskar Matutek esandakoa, baina bat naturirarekin hori bat. Eta gero, orain badaude gauza batzuk politika direnak eta beste batzuk dira politikaz keriak, ez? Hau da, eta zoritzarrez Madriletik datorkigunetik asko ez da politika izatez, da politika keria. Erabiltzea tresna moduan, legea onartzeak, arerioari edo etxaiari kalte egiteko, ez? Batzutan ez da erreza bereiztea gauza biak, hau da, alde batetik, gauza serioetan, hau da, jateko, esaten den moduan, modu arruntean, jateko gauzekin ez da jolastu behar, baina jolastu egiten dute sarri egiten,
Eta esate baterako, espero dezagun orain, bete zaiela, esanez, pentsionistena aparte joan eskero onartu egingo luketela, alderdi guztiek esan dute hori, espero dezagun orain, zatikatzea omnibus delako hau, behingoz, hori onartu egingo dela, ontzat emango dela, hori bat. Eta gero, pisuena edo errentena, lehen esan dodan, azken niri oso itxusi duitzen zait, nola jokatzen ari diren, itxusi, baina koherente, alderdi konserbatzaileek oso konservadore jokatzen ari dira. Nik uste dut, ipini duzuen tarte hori ministroarena, Jone Belarraena, horretaz ari zala, nazka ematen diola, bere ustez ari zaritz egiten EAJ bezalako alderdien jokaeraren gainean, eta, nik uste dut soberan daudela hitz handiak, hemen muinera joan behar da gehiago, gehiegi erabiltzen dira hiperboleak komunikabideen atentzioa ditzeko, nik uste dut eduki gehiago eta handikeria gutxiago erabili behar dela. Nahikoa da esatea oso neurri konservadorea, kapitalista eta handiaren alde eta txikienaren kontra ari dela. Hitzak bere terminora ekarri behar dugu, eta exagerazio nire gabe. Oso adi izango era, neurri honen eraginaz. Dagoeneko goizeko 9 gainditu ditugu eta esango dugu, zalaparta berri bat Argentinan, independentziaren ikurden San Martinen ezpataren baitan, botere zibiletik militarrera eraman dute, Javier Milei presidenteak, José de San Martín Libertadoreren ezpata eraman dio zehazki Granaderoren erregimenduari, alegia, bere babesa arduratzen den unitate militarrari, eta orain, historiako Museo Nazionaleko zuzendariak, dimisia eman du. Belategi, egunon. Egunon, Pelle, egunon entzule guztiak, José de San Martín, Argentinako prozeretako bat da, alegia aberriaren aitetako bat, 1854 urtarrilaren 23an Parisen idatzitako testamentuan, San Martinek bere ezpata gustukoena Juan Manuel de Rosas Buenos Airesko gobernadoreari eman zion. Bere alaba Manuelitak sablea eman zion Historiako Museo Nazionalari eta han egon zen 61 urtez herrialdeko independentziaren ikur nagusetako gisa. 1973an eta 1975an berriz peronismoaren militante gazteek garai hartan mugimendu debekatua zenak berritan laportu zuten museoko ezpata hori errebeldia keinu gisa diktaduraren aurrean eta Juan Carlos Onganía generalaren diktadurak hain zuzen ere Granaderoen erregimentuari eman zion ezpata hori gorde zezaten eta publikoak ikus ez zezan. Cristina Fernández presidenteak ez zuen 2015 arte agindu sablea Museo Historiko Nazionalari itzultzea eta haren zaintziraunkorra agintzea. Armadak ez zuen erabaki hori begionez hartu, baina orain Mileik atzera egin du indar armatuekiko hurbilketa zigilatuz. Bada atzo argitaratu zen dekretuan Mileik eta Carlos Alberto Presti armadako buruak diktadurak ezkutatu zuen leku berean birkokatzea agindu dute. Zehazki San Lorenzo hiriko kaserna batean Defentsa Ministerioko kabinetearen buruak erreparazio historikotzat jo du askatzailearen sable hori lekuz aldatu izana, orain Argentinako presidentearen fetitxe berri bat bihurtu dena aurrera daraman borroka kulturalaren baitan Pelle. Hau nabarmenduta egunaren nondik norakoak ezagutuko ditugu ere, Lander Martínez, egunon. Juan, 12etan EAJ eta Elkarrekin Podemosek bilera izango dute. Bestalde gaur Belateko tunelaren gaineko batzordeari jarraipena emango diote ere, eta arratsaldeko 5etan Donostian Nanoguneko dorre kuantikoaren inaugurazio ekitaldia egitekoak dira. Nafarroan, Nafarroako medikuen sindikatuak erasoen gaineko txosten aurkeztuko du parlamentuan. Ekonomian, Bizkaiko etxeko langileen elkarteak prentsaurreko egingo du 10:00 Bilbon 2025ko estatistikak aurkezteko. Bestalde, 9:30 Donostian hasiko den Gipuzkoako batzar nagusien osoko bilkurak Kutxa Fundazioak aiesaren erosketa eragiketan parte hartzeari uko egin izan hartuko du ardatz. Eider Mendoza aldun nagusiak parte hartzea aurre ikusten da. Eta Gasteizen Drink and Wine proiektuaren leharria jartzekoak dira, Imanol Pradales lehendakaria ere bertan izango da. Bestalde, Felipe Seigarrenak lehen industria sari nazionalak banatuko ditu Jordi Hereu ministroarekin batera, Espainiako enpresa nagusietako presidente, CEO eta zuzendari nagusi ugari biltzen dituen sektoreko kongresuaren inaugurazio jardunaldian. Kiroletan, futbolean 2 ordu garrantzitsu mutilen kopako txapelketan gaur Euskaltel
taldeentzat. Bederatzietan Alavesen mutilen taldeak Reala jasoko du kopako norgehiagoka jokatzeko eta Atletikek bisitari bezala jokatuko du ordu berean Valentziaren aurka. Nesken kopako partidetan berriz Atletikek Atletico Madrilen aurka jokatuko du Madrilen 6:30 aurrera. Eta kulturan aipatzeko dugu kontu bat ere Xavier Montoya idazleak bakea bere eleberri berria aurkeztuko duelako Donostian 10:30. Gauzi hauekin gaituko era. Eskerrik asko Lander. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dokinez badu nabarmentzako jazoraren bat? Lehenik eta behin pegi lehenxiago aipatu dugun istripu horren ondorioak nolabait mantentzen direla, gogora ekarriko dugu, Bizkaia 6-7 errepidean istripua izan dela, Leioan Erandiorako norantzan, erreia dagoeneko bertan zabalik dago, badirudi dezente arindu dela trafikoa, baina oraindik ere ondorioren bat gelditzen da puntu horretan azken ordukoa aldiz, Gipuzkoa 11 errepidetik datorkigu, Lasartetik Donostiarako norantzan, kamioi baten matxura dela eta autopilaketak Gipuzkoa 20 arte heltzen baitira goizeko tenorenetan pegi. Adibili eta pazientzia. Eguraldiari dagokionez esango dugu, egun argitze askila inotxua daukagula gaurko honetan Euskal Herrian, temperatura freskoak 6 gradu une honetan Gasteizen, 5 gradu Iruñan, 8 gradu Donibane Garazin, 9 Maulen, 10 gradu Baiona eta Donostian, 12 gradu Bilbon. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barruzeak. Atzoko lasaialdiaren ondoren, asteazken honetan berriro ere eguraldiak nahastera egingo du. Goizean edo goizaldean sartuko den fronte batek hodei ugari eta zaparrada giroa ekarriko du. Zaparradak gehien bat lurraldearen ekialdean botako ditu eta barnealdean gehien bat Nafarroan tarteka mardu xamar botatzea baztertu gabe. Mendebaldean eta Kantauriar isurialdean euri gutxi izango da eta Kantauriar isurialdean gehien bat Gipuzko ekialdean Nafarro ipar partean eta Ipar Euskal Herrian botako du. Arratsaldean Kantauriar isurialdean atertu egingo du eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Hego isurian hodeigunak trinkoagoak izango dira eta tarteka mendebaldetik barrena zaparradatxo batzuk sartuko dira. Goizean haizeak egotik eta zakar edo oso zakar joko du bereziki lurraldearen ekialdean. Arratsaldean hego mendebaldetik finkatuko da eta indar pixka bat galduko du. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 1 eta 10 gradu bitartean, maksimoak aldiz gora ingo dute, Kantauriar isurialdean 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 9 eta 12 gradu bitartean, temperatura freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak kostaldean, eta goizpartean botatzen duena 1000 metrotik gora elurretan izango da. Informazioaren aria. Otsailaren 4an minbiziaren aurkako nazioarteko egunean Bizkaiko minbiziaren aurkako elkarteak bere doako zerbitzuak ezagutzera eman nahi ditu. Arreta psikologikorako, nutriziorako, fisioterapiarako edo behar duzuna egiteko. 900 100 036 telefonara deitu ezazu. Etxean ordena gustatzen zaizu? Alkainen neurrira egindako armairuak diseinatzen ditugu. Nahi duzun irekiera motarekin kolore eta material desberdinetan. Eta jantzigelak ere egiten ditugu. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Dena bere lekuan egon dadin eta zure armairuetan ahalik eta erosotasun, funtzionaltasun eta estilo handienaz goza dezazun. Bai, Alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9:08 hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, eta aurrikuspenetan bada, atentzioa deitu digun albistea izango den topaketa bat, gaurko honetan eguerdian Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Elkarrekin Podemosek bilera izango dute, han izango dira, Aitor Esteban eta Richard Bakero, entzun ditugu, edo hitz egiten genbiltzan, dekretu berriaren inguruko balio jartze horiek eta baita ere kritika horiek eta esango genuke aurrikusi gabeko punturik bixiena edo atentzioa gehien deitu dezakena, hori dela akaso, ea batak besteari zer esaten dion, ea kritika aurpegira edo botako duten orain bilera betean, ane? Espero izatea koherentiak eta Elkarrekin Podemosek atzo Jone Belarrak egindako tenore berdinetik gai horretaz hizketan egiten baldin badeu, iruditzen zatela egin beharko zeuela, ez?
bi alderdietako ordezkariak batzen dianean, nik uste dut adostasunak eta desadostasunez hitz egin beharko deuela, eta bakoitzak edukiko deu marra gorria, eta suposatze dut, Elkarrekin Podemosek marra gorri hori ondo adierazi beharko diola Aitor Estebani. Hala ere, lehen Laurak hola esan dugu, askotan politika, etortzezagun politika badala pixkat itxurakeri puntu bat, baina esan dakua, itxurakeririk ez da bihar bizitzaz, bizikalitatea zizketan ari garenean, beraz, espero izketan egitea, eta gero hortik guri zer iritsiko zagun, hori ere ikustekua izango da, baina egisa da bai, atzo Trump eta Petroen arteko bileran eta egindako adierazpenetik, ez tegitxela, zer espero, azkenean bata bestei laudorioak botatzen bukatu bihar balin badue, kaso nahi entzunez hori ere. Bueno, laudoriak edo, Petrok eman du prentxaurrekoa, eta esan du droga trafikoaren lehen lerroa ez dagoela Kolonbian, baizik eta Dubai, Madrilen edota Miamin. Hauek direla nagusiak. Baina, Laura, itzulita gaurko bilera honetara, izango dira kaso kritika hauek eguneko gatza eta piperra? Ojalá ala balitz, ze bildur naiz ze intenzionalitaterekin batzen diren. Hau da, benetan gaurko bileraren helburua zein da, postura hurbiltzea edo galeriari begirako norberaren posizio kokatze bat, ez? Nik zalantza dut, gustatuko litzaidakean bezain optimista izatea, baina zoritzarrez, gero eta eskorragoa naiz alderdien antzerkekeria haietan, ez? Hau da, nik zalantza dut benetan ari diren bilatzen puntu amankomunak bilatzeko gune bat. Ez dut uste dut gehiago doala, alderdi bakoitzak beraien eskeman bete behar dituen interes batzu betetzeko antzespen bat, ez? Baina inuke izatea benetan iparra, izatea ez alderdi bakoitzak zer behar duen, eta biak daude beharrean, ze biek daukate sinesgarritasun maila nahiko jota, nahiko unkituta, nahiko, zaurituta, horren ordez, beraien interesen araberako bilera bat egin ordez, nahi nuke benetan beraiek esatea, gu politikaria garela, alderdi politikoak lideratzen ditugula, herri baten izenean, herritarrei eskatzen digu botua, hemen egoteko, beraien arazoez arduratzeko, zuk eta biok, hain ideologia diferente izan da, zertan egon gaitezke ados, herritar horien bizitza hobetzeko. Hori balitz, benetan helburua, helburu horiekin joango balira begirara, gaitzarri. Eta nik nire hitzak jango nituzke gustora. Hain zuzen, goizeko 9:13 dira, eta gunaren nondik norakoetara jo beharra dugu, ze sortuk koordinatzaile orokor berria du, Xabier Iraola, hautaketa herri gogoa ponentziaren onarpenarekin batera du da, sortu zara gaurkotasun politikoa hitz egiteko gure estudioetan dugu, Xabier Iraola, bera, egunon? Egunon. Aste eta erdi igaro da, sortuko koordinatzaile nagusi zarela, nolakoak izan dira postu aldaketaren impresioak, karguaren bueltak aurre iritzi edo espektatibak nola doaz? Beste kasuren baten ere aipatu dut, ez? Oitze prozesu bat da, azkenean gauza berri asko, ez? Lehen aldiz egiten ari garen gauza asko egitea tokatu zaigu, eta beraz, zentzorretan oraindik gira oitze prozesuan, baina alberan, basango nuke ere ilusio handiz, gogotsu, eta gure ekarpena edo gure alea jartzeko, prest. Izan duzu ez dakit bestelako alderdi bateko ordezkariren baten mezurik, ez dakit kortesiazko mezurik edo halakorik? Ez, oraingoz halakorik ez. Egia da, mezu asko jaso ditut, azken egun eta aste hauetan, inguruko lagun eta kide askorenak, eta egia esan oso eskertua nago jasotako babesarekin, baina oraingoz beste alderritako pertsonarik edo ez zaite jarri harremanetan, baina esan dakoa oso eskertuta
orokorran bai nik eta bai talde osoak jaso dugun babesarekin, bai kongresuan bertan militantziak emandako babesarekin, bai gerora ere esan bezala, mezu bidez, edo horrez aurrere jendeekin topatu garenean, erakutsi diguten babesarekin. Esan dugu, herri gogoa ponentziaren baitan, etorri dela, kargu berria, baina ponentzia honen helburu nagusia, bada, herri gogoa bera piztuko duen nazio bulkada bat martxan jartzea, hori nola egiten da? Idaztea edo esatea erreixa da, ez? Baina nik uste egitea askoz ere komplikatuago dela, ez? Zuk esan bezala guk herri gogoa izena jarri diogu, kongresu honetan aurkeztutako ponentziari, zuk esan bezala erdigunan hori jarri nahi izan dugulako, ez? Gurako Euskal Herria eraikitze prozesu hori, edo Euskal Herriaren askatze prozesu hori izatekotan herri prozesu bat da, ez? Herritarrez osaturiko prozesu bat da, eta zentroretan gure buruari nolabait, egiteko hori jarri diogu, ez? Herri gogoa pizteko egiteko hori, edo alde neinean mintzat gure alea, edo gure karpena egitea, pixka langintza horretan, ez? Guk azken ja urte luzetan aipatu izan dugu, ez? Honek, badituela baldintzak eta aukerak, ez? Eraldaketa eta politiko eta sozialean urratsak egiteko, baina horrek eskatzen duela, ez? Eskala handiko bulkada bat, edo eskala handiko erreakzio bat ere abian jartzea, ez? Eta, ponentzian pixka planteatu izan duguna da, sumatzen dugula diagnostikoa geroz eta partekatuagoa dela, bai? Geroz eta herritar gehiago, eta geroz eta sektuak, beharrezkoa dela zalantzarik gabe militantzia, eta beharrezkoa dela elkarlana, ez? Nolabait, alako bulkada batek, edo alako herri prozesu batek ezinbestean ezberdinen arteko eta sektore ezberdinen arteko elkarlana ere eskatzen dituelako, ez? Horre, aipatzen da, ere baita ezker independentismoa hazi eta indartu egingo dela. Horretarako zer eskainiko zaio gaur egun ezker independentismoaren parte ez den pertsona bati? Gure proiektua, esango nuke, ez? Gu komentzituta gaude, gure proiektua dela, ez? Herri honentzat, eta beraz, herritarren gehiengoarentzat proiekturik erakargarriena. Eta erakargarriaz aparte, ziur asko herritarren behar izan eta kezkei ondoen erantzuten diena, ez? Zentzu horretan, uste dut ezker independentismoak azkeneko urte hauetan, eskaintza politiko oso sakona egin duela, orokorrean, esango nuke herri honi burujabetzaren bidean eta bere askatasunaren bidean, bide hori urratzeko eskaintza bat egin diola, baina hortik haratago esango nuke arlo programatikoan edo esparruko eremu horietan, izan euskalduntzaren eremuan, hezkuntzaren eremuan, industriak behar dituen egitekoetan, etxe bizitza arloan, eremuz eremu ezker independentismoak herri honi eskaini diola eta gehiengo herritarrari eskaini diola, ez? Bere proiektua, bere proposamena, eta uste dut bere zabaltzea edo ez, herritarrak gure proiektura batzeko bidea hori izango dela aurrerantzean ere, ez? Gure proposamenak aurkeztu, eskaini, ez? Benetan herritarren kezka eta beharrei erantzuteko proposamenak, eta hortik gehiengoak, nolabait ezker independentismoaren proiektura erakarri, ez? Eta gaur egun, xede talde horiek, zen mugimendu edo alderditan daude? Ez nuke esango, ez nolabait, ez nituzke xede taldeak saikatuko alderdika edo eremuka. Uste dute, herritar bakoitza burujabea dela eta herritar bakoitza dela, ez? Bere iritzien eta bere, ez? Kasu honetan autu politikoen jabe. Eta guk xede taldei baino, esan bezala herritarrei begiratzen diegu, herritarrei hitz egiten diegu, eta zentzoretan uste dugu, gure ambizioa ez dela nolabait gaur egun han edo hemen sailkatua dagoen herritarrei edo xede taldei hitz egitea, baizik eta orokorrean herritarrei hitz egitea, eta esan bezala gure proposamen bidez, herritar horiek gure proiektura erakartzea. Baina, bintzate, ez dakit ultraeskuineko ez dut uste izango denik, burura bote prontoan etortzen zaizkit, baten batzuk izan daitezkela abertzaleak, Euskal Alderdi Jeltzaletik datozenak, beste batzuk, Podemosetik, Ezker Konfederala. Bai, nik uste dut, horrek, nik uste dut zure galdera horrek ere eramaten gaituela, Ezker Abertzalearen posizio historikora, edo ez, erroko nolait autohistorikora, ez da hori da, gure proposamena bada abertzalea eta ezkertiarra, eta zentzoretan uste dugu, bi horien uztarketa horrek erantzuten diola ondoen, ziur asko batetik herri honen askatasun nahiari eta aspirazioi,
eta bestetik baita ere, esan bezala, mundu justuago baten eta herritarren eskubide eta askatasunak nolabait irabazten joatearen nahi hori, ez beraz, ziur asko gure proposamen horiek ziurrenik bi jatorri horiek edo bi jatorrietatik edaten duten herritarren gana, iristea da ziur asko errezena edo logikoena, eta zentzu horretan uste dut ziurrenik azkeneko urtetan ere egon diren hauteskunde tendentziei begiratuta ere soziologikoki esango nuke ezker independentismoa zuk aipatzen duzun bi eremu nagusietatik hazten ari dela, ez batetik abertzaletasun tradizional hortatik, ziur asko, igual iraganean ere ez, EAJ bozkatu izan duen jende bat, edo EAJaren bueltan egon izan duen jende bat, eta baita ere, ziur asko, momenturen batean edo besteren batean, ezker espainolari ere, boto amar izan dion jendeen aldetik. Ponentziak nabarmentzen du ere bai, eraldaketa politiko eta soziala posible dela. Ez dakit, hau, denborei dagokionez, nola ikusten duzu? Alik eta azkarren etorri beharko litzateke eraldaketa hori, orainik denbora dago, nazioartean ere ikusten dugu egoera katramilatxu dagoela, zakit, nola ikusten dituzu denborak? Ponentzian ere aipatu dugu, munduko egoera edo kontestu globala, aski kontestu zaila dela edo egonkorra dela, ez? Peio Txandenok esan izan du, Londresko auzo bat garela, zutan dagoen mundu batean, eta horrek ematen digu pixka bat, iruduia, batetik munduaren egoera zein den, eta bestetik gure herriaren nolabait dimentsio ere zein den, zegia da, munduaren baitan, oso txikiak garela, herri gisa, ez. Edo zen kasutan guk ponentzian ideia bat azpimarratu nahi izan dugu, eta hori izan da, munduaren joera nahi bada autoritarioaren kontrakarrean Euskal Herrian badaudela, baldintza sozialak, politikoak, sindikalak, komunitarioak eta instituzionalak sakoneko eraldaketa prozesuei bide emateko, ez? Herri hontako sindikagintza maila, herri honetan ezkerreko nolabait indarrok daukagun nolabait presentzia, herri hone daukan herrigintzarako sen hori, badaude baldintza batzuk eta realidade batzuk, esan bezala munduaren bilakararen kontrako norabidean, herri honetan bestelako ezaugarrietako prozesuak abian jartzeko moduko ezaugarria baditugu. Beraz, denborak eta erritmoa baino gehiago, lehen esan duana, lehenik eta behin horrek eskatzen digu diagnostiko partekatuak egitea sektore eta ezberdinen artean, eta bigarrenik eskatzen digu estrategia, militantzia eta elkarlan esparruak aktibatzea. Horre aipatzen da, baita ere bloke historiko handia sortu behar dela, hau, ez dakit aipatzen genuen, nondikan aldiren etorri, ezker independentista berri horiek, baina gaur egungo aliantza handia, Euskal Autonomia Erkidegoko gobernura ikusten badugu, EAJ eta PSek osatzen dute, Nafarroako gobernura behiratzen badin badugu, bertan PSen eta geroa bai, eta kontigo zurekin daukagu, ez dakit, bloke historiko hori ere sortzeko, zerbaiten haustura edo egon beharko du, ezta? Honetaz ere askotan hitz egin izan dugu, ez? Guk antzematen dugu, esango nuke batez ere EAen, zezuk esan bezala Nafarroa garaian erraiteta bestelakoa da, Nafarroa garaian lortu delako, ez? Azkeneko bi hirule egintzaldietan, alternatiboa den, kako txartean bloke bat edatzea, ez? Gobernuaren parte izan diren indarren, eta gobernuaren parte izan gabe ere, nolabait, aldaketa horren apustua egin dugun artean, ez? Eta uste Nafarroa garaiak ere zentzu batean bidea markatzen duela, ez? Erakusten duela, benetan, aliantzan gaudenon siglen gainetik, aliantza horien norabidean eta edukietan dagoela gakoa, ez? Eta hor, benetan baldintza daudela, bloke alternatibo horiek sortzeko, edo bloke historiko ezberdin batzuk sortzeko, esan bezala edukietan oinarrituta, ez? Aldiz EAen ikusten duguna da, kontrakoa, ziur asko, interes alderdikoiak gaienduta, kasu honetan EAJak eta PSek, esan bezala, euren interes alderdikoiak lehenesten dituztela,
edukietan eta herri proiektuetan edo herri proiektuan aurrera egitearen aurretik, ez? Eta dagoeneko, azken asteotako albisteak ikusita ere, ez dakiguna oraintxe da, EAJ eta PS zetan dauden ados. Ze atzo zen Pasaiko portua, eren egun delitu egileen jatorria publiko egitean inguruko iritzi ezberdinak, eren egun edo aurrerago etxebiztean inguruko iritzi ezberdinak, eta horrek biztan geratzen, horren atzean biztan geratzen dena da, nolabait konvenientziazko aliantza bat dela, benetan proiektu partekatu bat eta norabide partekatu bat duena baino. Ez beraz, gure autua argia da, norabide politikoan jarri behar du fokua, edukietan jarri behar du fokua, eta uste dugu egungo aliantza eta bloken nolabait eraketa hori norabide horrek aldatuko duela, edo norabide horretan aldatu behar dela. Akaso, eramango dugu ere gaurkotasuneko adibide zehatz batera gora bera hauek, estatus berriaren eztabaida ematen du atzeratu egiten dela, eta hor, diskrezioagatikan ere, ez dakigu, zer nolako ondorioak etorriko dire, baina posible izango da hor EAJ, EH Bildu eta PSren arteko akordio bat? Uste dut, alako prozesu komplikatuetan, azkenen ari gara, hiru tradizio politiko ezberdinen arteko balizko adostasun batetaz, nolabait, epe muga jartzea, edo presaz aritzea, edo ansiedadez aritzea, kaso askotan kaltegarria da, eta uste dugu gainera kaso honetan, ez garela gu izan, epe horiek jarri dituenak, beste batzuk izan dira publikoki, behin eta berriro, aurrena abendua, ondoren urtarrila, ondoren, etengabe, nolabait, balizko adostasun horri epe muga jarri diotenak. Uste dugu guk, askotan esan dugun bezala, honek eskatzen duela diskrezio handia, eskatzen duela lan pribatu handia, ezker independentismoa, bere eskutan dagoen guztia jartzen ari da, adostasun hori posible izan dadin, diskrezioz ari gara, eta gugati behintzat ez da izango. Aldiz, epe muga izan daitekena da, Pedro Sánchezen legegintzaldia amaitzea, eta ostera, beste kolore bat izatea Moncloan. Zalantzari gabe, eta horrek ere, balintzatzen du eztabaida hori, alegia, guk uste dugu lehen urratsa hemen egin beharreko, balizko akordio hori dela, alegia, herri honen zati honetan, nagusiena diren tradizio politikoen arteko akordio hori dela lehen urrats hori, horrek edozein kasutan balio politikoa handia luke, gero ostean, zuk esan bezala, Estatu Espainiarreko agertoki oso ez egonkorra da, komplikatua da, eta ez dakigu, zenbateraino emango duen, denboretan eta aukeretan, baina lehen urratsa edozein kasutan hemen lortu barreko akordio horri da, eta ostean ikusi barko da, denboretan eta formetan aukera dagoen benetan akordio hori betetzeko, Edozein kasutan gure bokazio edo gure nahia hori da, akordioa egin eta akordio hori bete dadin edo, egin beharreko bide hori egitea, Baina edozein kasutan azkenean emango ez balitz, uste dut hemen akordio hori lortzeak dagoeneko beste toki batean jarriko gintuzkeela, nolabait, kasu honetan Hego Euskal Herriaren kasuan, edo EAEZ ari garela, EAEko gehiengo demokratikoa edo gehiengoaren iritzia islatuko lukelako akordio horrek, eta horrek edozein kasutan, gobernu bat izan edo bestea izan, herri honen borondatean isla zein den esan nahiko luke, erakutsiko luke, eta zentzorretan estatuarekiko eraiki barreko harremanetan, elkarrizketa horietan, dagoeneko posizio argi bat erakutsiko luke, eta hortik ere bidea egin alko litzateke edo zenderarik ere gobernu horren, edo Espainiar estatuan egongo den gobernuen kolorea, Guztiz bestelako kontuetan, edabidetan, ala sare sozialetan askotan, leian jartzen dira eta eztabaidak izaten dira batzuetan antzuak, Ezkerra Abertzalea eta Euskal Herriko Kontseilu Sozialista, GKSren artean, zer diozu? Honi buruz, testu inguru nola bizi duzu? Gu ez gaude lain horrekin lehiatzeko, gu herri hau askatzeko gaude, ezker independentismoaren proiektu politiko aski ezaguna da, gu independentista gara, ezkertiarra gara, abertzalea gara, feministak eta euskaltzaleak, eta guk herri honi egiten diogun eskaintza eta herri hori askatzeko eraikitzen ditugun bide eta elkarlanak aski jakinak dira, gu askotariko elkarlan esparrotan ari gara, aipatzen genuen herri gogo hori piztera begira ari gara,
mugimendu feministarekin elkarlanean, euskalgintzarekin, esparru sindikalean, herrigintzako esparru askotan, eta uste dugu hori dela gure proiektu politikoa gauzatzeko bidea, ez? Bidea herriarekin eta herritarrekin egitea, eta ezker independentismoa eta ezker abertzalea horretan dago eta horretan jarraituko du. Ponentziatik atentzio deitu duen ere bestelako elementuetako bat, bada, ez dela, herri eta auzoetako egiturarik egongo, nolakoa izan da neurri honen harrera? Ponentzian plantatu dugun ideia, bada azken batean, sortuko militanteok egiten dugula, ez? Eta hor azpimarra egin nahi izan dugu, sorturen mugimendu izaera horretan, ez? Gu bagara mugimendu politiko bat, beste mugimendu politiko batzuekin alderatuz, esango nuke konbentzionala ez dena, beste militantzia eredua daukagulako, lotua, ez? Elkarrizketa osoan zerbitz egiten ari garen herrigintzarako joera horrekin, herri honen zerbitzura egotearekin, ez? Horrela ulertzen dugu militantzia, ez? Gure militantzia ez da inbeste, ez? Nolait gure sigla elikatzera edo gure antolakundea bera elikatzera bideraturiko militantzia, baizik eta herri honen zerbitzura jartzen dugun militantzia bat, ez? Eta azken batean, ponentzia honetan egin dugun apustua hori izan da, ez? Horretan sakontzea, ez? Mugimendu izaera horri indarra ematea, militante bakoitzak egin beharreko karpenean fokua jartzea, eta hortik indarrak biderkatzea, ez? Ulertzen dugulako, esan bezala, herri prozesu bat dela guk aktibatu beharrekoa, herritarrak, alik eta herritar gehien aktibatzea dela guk bilatu behar duguna, eta uste dugu egindako apustu organizatibo horren asmoa eta helburua hori dela, ez? Gutako bakoitza, bestelako herri sektore eta herritarrekin lanean jardunez edo lanean arituz, hortik egitea karpena. Eta tokian tokiko funtzionamendua nolakoa izango da? Oraingoarekin alderatuz aski, esango nuke dinamikoagoa eta maila batean arinagoa ere, ez? Bizkat esaten nintzen norabide horretan, ez? Ulertzen baldin badugu, herri honen taupada askatzailea sortutik arago dagoela, eta bukala ulertzen dugu, ez? Herri honen indar bizi horiek, ez? Sortutik aratago ere badaudela, horrek, esan bezala, nagusiki eskatzen diguna da, sortuko militanteok gure ekarpena sortutik aratagoko esparrutan egitea, ez? Da beraz, herri eta auzotako antolaketa ereduak ere horri erantzuten dio, ez? Gure arteko hartu emanak eta beste barne mailakoak izango ditugu, ponentzian definitu ditugun bitarteko ezberdinen bidez, baina nagusiki eta batez ere, esan bezala, sortutik aragoko esparrutan egingo dugu gure ekarpena. Ponentziak jaso du baitare, komunitate historikoaren zaintzarako batzordea, zer nolako funtzioak izango ditu talde honek? Izenak berak esaten ditu noiek, ez? Guk badugu, ez? Bagara mugimendu bat, hamarkadetako ibilbidea daukana, hamarkadetako ibilbide horretan, azkenean sortu dira, ez? Edo sortu da komunidade oso bat, eta aldi beran sortu dira azpi komunidade batzuk, eta bietako bat identifikatu duguna bada komunidade historikoarena, ez? Azkenean badugu kidego multzo handi bat, badagoeneko adinagati ziur asko, eguneroko jardun militante strukturatu horretan dagoeneko ez dagoena, naturalki ala delako, baina izaten jarraitzen duen, ez? Ezkeratzaleko kide, ezkeratzaleko militante, eta pixka komunidade historiko horrek izango duen, batzorde horrek izango den lana izango da, horien nolabait jakintza, ez? Eta horien esperientzia eta antolakunden arteko lotura hori, zubilan hori egitea, ez? Ulertzen dugulako, hor altxorra handi badaukagula, ez? Ezker abertzala badaukala altxorra handi bat, ez? Bere, komunidade historiko horrek jasotzen duen esperientzia edo jakintza guzti hortan metatua dagoena, eta esan bezala batzorde horrek egingo duena izango da, egungo, ez, militanteon eta komunidade historikoaren arteko eta ez, antolakunden arteko harreman horiek, estutu eta jorratu eta elikatu. Adi, izango era heltzen dena, Xabier Iraola sortuko koordinatzaile orokorra, eskerrik asko goiz honetan gure estudioa bisitatzeatik. Eskerrik asko zuei. Zazpi dira bekatu kapitalak. Zazpi Euskal Lurraldeak. Zazpi bigarren kafearen aurkezleak. Zazpi munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du zazpiak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure zazpigarren denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea. Bertso
Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu bietan, Eli Pagolak eta Andoni Errekondok gidatuta, kontatzera noazu, naiz irratian. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Erakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, dena ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria. Goizeko bederatziak eta 36, edo 10 eta 25 gutxi pasata, aipatuko dugu apur bat elkarrizketaren nondik norako horiek, ez dakit, zein presio izan duzuen, edo, Ane, zurekin hasiko era. Esan dugu ez da balotxuta, baina nik nahiko eroso ikusi diot, baitxa ere nabarmenduz ez, zeintzuk dian sorturen gakoak ez, ere bai aipatzen bizi baldintzako betzia dela beraien hildo estrategiko bat eta astu gabe herri honen askatasuna ez bi bide horiek uztartuta eta nik uste hori nabarmendu nahi izan doala badakigulako ez askotan albotik eta beste mezu batzuk gaiendu nahi diala ez, begia atzea jota, beste gai batzuk gaurkora ekarriz, eta nik uste dut Xabik ondo adierazi duela behintzat, ez aurrera begira zeintzuk dian beraien helburuak eta hori nabarmentzeko Euskal Herritarron burujabetza, askatasuna eta bizi baldintzak hobetzia dela beraiek uztartu nahi dituzten bi xedeak. Laura? Bueno, hiru ideia partekatu nahi nituzke. Bata da, esan egiten da, eta hala da, gaurko gazteak inoiz baino formatuago daudela, horiek dira baldintza objektiboak, eta hala da, baina fundamentalak dira baldintza subjektiboak, ez? Hau da, formatua egon bai, baina gero konprometitua. Eta nik uste dut, alde batetik, gaur egun politikara igotzen ari diren, pasatzen ari diren gazte hauek, bi baldintza horiek betetzen dituztela, eta bera txalotzekoa da. Formatuta daude, baldintza objektiboak, eta konprometituta daude, eta dira baldintza subjektiboak. Hori lehenengo ideia. Gero, bigarren ideia da, adi terminoekin, niri erakarri termino hori ez gustatzen, hau da, uste dut herri gogoa oso apostu indartsua dela, eta ondo ateratzen bada txapo, txarto ateratzen bada ez da ardura, erratifikatu egiten da, beste bide batetik jo, eta aurrera, ez? Ikasi behar dugu, proba errorea hori dinamika erabiltzen, baina printzipioz paperaren gainean txapo. Zer gertatzen da? Gertatzen dena da, pizkat aldatu behar dela begirada. Hau da, ez da proiektu marabillosoa daukagu jendeak ikusiko du eta jakingo du ze ona den eta irakarri egingo dugu. Ez. Proiektu hori marabillosuena ere, espada partekatua, herritarrak espadute bere egiten, kaltegarria da.
Gipuzkoan oso ondo dakizue zer gertatu zen Zaramen kontuarekin. Ekologismo ikuspuntutik hori zen sistema onena. Baina jendeak ez zuen bere egin. Eta horrek eraman zuen, oso ondorio politiko katastrofikoak esan zituen tematze hori, ez? Edo tematze horrek. Orduan, nire ustez, jendeari esan behar zaiona da, guk honela irudikatzen dugu Euskal Herri independente bat, eta guk alase egingo genuke, eta orduan, planteatu hori eta egin alde batetik sinesgarri, eta beste alde batetik erakargarri. Jendea inteligentea da. Jendeari ez zaio esan behar nola pentsatu behar duen. Jendeari bakarrik datuak eman behar zizkio eta berak aterako ditu konklusioak. Nahikoa da ikustea zenolako ezberdintasunak dauden, zenolako dependentzia daukagu Madrilekiko, baina ez diskurtso hutsalarekin. Datuak eman da, punto. Eta hortik dator hirugarren ideia, partekatu nahi nukeena. Eta nire ustez politikarien laneguna, 3 zatitan banatu beharko litzatekeela. Alde batetik lan politiko instituzionala edo alderdikoa edo, politikari batena. Bat, lehen herena. Bigarren herena kalean egon. Ez joan herri batera botu ematera, aurretik ez bazara egon gitxienez 2 alditan bertakoekin pote bat hartzen eta beregin izenak ezagututa. Ezagutu behar zituzte aurretik, botu eskatu baino lehenago. Kale lana, herriz herri, etxez etxe, kalean egon etengabe. Eta hirugarren herena, politikari guztiek egin beharko luketena da, medioetan egon, pedagogia egin. Esplikatu zure proiektua, baina esplikatu datu argi eta zehatzekin, ulertzeko modukoak, eta ez diskurtsoa, ezakinik misio hitza entzuten dodanean, eta alako gauzak, dardarka azten naiz. Oso baliagarria den proiektu hori, ez da jendeak erakarri behar dozula zure proiektu horretara. Ez que jendeak pentsatu behar du, hau nirea da, bere egin behar dute. Eta horretarako, inteligente moduan tratatu, ze jendea oso inteligentia da. Eta esplikatu egiten zaionean, ulertu egiten du oso. Horre, ponentziaren zati batean gelditza gustatuko litzaidak ez, ederki azaldua dago, horre nazio askapenaren prozesuaren bide horri estrategikoa nolako izango den, aipatzen da nazio askapena prozesu gisa irudikatzen dela, arian boterea metatuz, eta baita ere prozesua graduala baldin bada ere, hau azkartzeko aukerak baliatuz, zehazki, indar harremana baldin badago, mugen gainezkatze demokratikoa edota haustura baldin badago ere, eta horretarako ere, funtseskoa jotzen dute, prozesu independentista eraldatzaia aurrera eramango duen bloke historikoa osatzea. Ez dakit, aipatzen da, arian prozesu bat, baina urrun alagertu ikusten duzue bloke historikoaren osaerane. Ez noa jakingo erantzuten, Ikusitxa baita ere, lehen aipatu dezu ez, independentzia, nazio askapena, beti ondia uste ezkerra bertzalian muinean, baina bai oain ere ez, eta estatus berriaren kontu honekin, irutzezat Espainiako gobernuan zein dagoen honek iraungitze data bat ekarriko doala, eta hori noski gure kalteako izango dela, eta une oro, pentsatzen egotia, Espainiako gobernuan zer pasoko dan, gure etorkizuna horrek baldintzatu bihar baldin badeu, eta gaina ez gozizketan, bi alderdi aurrerako hiekin, PSOE eta PPS ari gara, hau da, oraingo sartzen PSOE on bezala gure askapen prozesu horretan azeleratzeko, enoa jakingo esaten gertu urrun dauan. Bai irutzezat, bulkada hori orain aktibatzeko une egokian gozela, lehen ere Xabik aipatu dugu bi mugarri, eta irutzezat, igual da, modu lausoan edo irudikatzia, baina Euskal Selekzioak mugitzen doanak, eta horrek piztu aldoan bulkadari eustea garrantzitsua funtsezkoa iruditzezat nazio askapenaren mugimendu horretan urratsak emateko, eta bai egin behar dela indarra horrez.
lehen aipatzekin nun, bizi baldintzak hobetu, eskerretik begiratu, eskerreko politikak egin, eta horrek nire ustez barne hartu bieu Euskal Herriaren askapena, burujabetasuna, eta pausuak eman biharko ja urrun edo gertu egon, sendo, tinko hartu eutzi biharzako mugimendu horri, eta iruditzat hori ere gakua izango dela, bai, Laurak aipatzen zuen erakargarritasun horretan, naiz eta erakarritza ez gustatu, jendea bintzat aktibatzeko. Laura? Bai, nik bloke historikoarena, nik uste dut hobeto gaudela, orain, historian egon garen, aurreko garaietan egon garena baino. Eta gainera, erroria eruditzen zait, atzera begiratzea, ez dakit noizko, ez dakit zegoera berreskuratzeko. Asko aldatzen ari da egoera, gero eta likidoagoa da hauteskundeen mugimentua, gero eta elementu gehiago sartzen ari da, sujeto politiko berriak sortzen ari dira, soziologia aldatzen ari da izugarri, fidelitatea ez da, ezaugarri bat, hauteskundetan ere, agian, ezker abertzalearen boto emailea da fidelena, diferentzia handiz, baina hori ere aldatzen ari da, soziologia aldatzen den heinean aldatzen ari dira ere sujeto politikoak, eta gero sujeto politiko berriak sortzen ari dira, Europa mailan hemen residualak esan direnak, baina ez gaude isolatuta, eta pentsa daiteke, hemen ere fenomeno hori ikusiko dugula. Orduan, nik historiari begiratzea baino, gehiago fijatuko nintzateke egunez egun, sartzen ari diren elementu berri horiek, eta zilikitu horiek, eta oso dinamikoak esan. Ezin da jakin nondik edo nolaz piztuko den txispa. Hau da, nik badakit, badagoela muinean sentimentu independentista bat. Ez dakigu zin izango den elementu pizgarria, ez? Zerk eragingo duen, derrepente, alako uholde bat, tsunami hori igo beharko dugu, eta hasi surfeatzen hortik. Ez dakigu zin izango den, baina bai, joan behar dugu hori prestatzen. Eta horretarako bi elementu lehen aipatu ditudanak. Alde batetik, sinesgarri egin, Euskal Herri independiente bat posiblia dela, eta desiragarria dela, eta gero azaldu zergatik den posiblea eta zergatik den desiragarria. Hau da, guk hemen dauzkagun elementu batzuk dira ja estatalak, kontzeptu ekonomikoa bera estatala da. Guk ez daukagu Katalunian dagoen egoera. Guk oso hurbil dauzkagu egiturak, menpekotasun batetik independente edo jabekotasun osora izatera. Baina gainera esplikatu zergatik hobetuko duen gure bizitza independentzia horrek. Osea, zertan izango garen askeagoak gauza gure modura antolatzeko. Eta datuak eman, behin eta berriz izango dut hori. Hau da, jenteak ulertu egiten du oso ondo datuak ematen dituzunean. Eta orduan politikarien lana hori da, agerian jartzea oso desiragarria izan daitekeela Euskal Herri independiente bat. Eta gainera nik espero dut ikustea, eta adinean horretan. Aurrera goazelarik ere, esango dugu, otsailaren 4 minbiziaren aurkako mundu eguna da, aurten 3. urtez jarraian, minbiziaren aurkako elkarteak itxaropen besokoak ekimena abiarazi du, batzen gaituen ikurra lelopean, asteburu honetako kirol jardunaldi ezberdinetan ikusi algen dituen xingola berdeak, ara eta hemen, eta ekimen honetan parte hartzen dutene, kolore berdea duen besoko bat jarri dute, horixe baita elkartearen eta itxaropenaren kolorea, hartara minbiziari ikusgarritasuna emateaz gain, besokoa minbiziaren aurkako ikur unibertsal bihurtu nahi da, gaixotasunaren laguntza, sustengo eta gizatasuna sustatzeko. Minbiziaren aurkako elkartearen ustetan ere, harretan gizatasuna txertatzeak pertsona sistemaren erdigunean jartzea esan nahi du, soilik harremanen edo etikaren ikuspegitik, baizik eta baita ere osasunean, emaitza klinikoetan eta asistentzia prozesuaren esperientzian eragin zuzena duen elementu gisa. Honen berri emateko, gurekin dauzkagu telefonoaren bestaldean, Ester Alvarez, minbiziaren aurkako elkarteko Bizkaiko psikologia arduraduna, eta baita Ainara Artze, minbizidun pazientea. Egunon? Egunon, kaixo. Egunon. Arreta gizatiarra izan da, aurtengo
azpimarratzeko elementuetako bat. Jakin nahiko nuke, ea zuen ikuspuntuetatikan arreta gizatiarrak zer nolako esanahia duen, Ester, zurekin hasiko gara? Bai, a ber, pentsatzen badugu, hitzak berak esaten du zer den. Pertsona izakia, arreta hau izango zen pertsona bere osotasunean ikusten duen arreta, ez? Arreta integrala. Horrek zer esan nahi dut, edo zer ikusten dugu. Denboran zehar eta azkenengo urteetan medikuntza, ikerkuntza gero eta espezializatuagoa da. Eta hori oso importantea da, biziraupena horretan datza. Baina, honek arrisku handi bat ekartzen du. Eta espezializazioa ikuspuntua jartzen du tumorean, minbizian, zeluletan. Eta pertsona bere osotasunean bizitza galtzeko arriskuan jartzen gaitu. Orduan, gure ustez, biziraupena bizikalitatearekin batera joan behar da. Orduan, ikuspuntu hau, arreta izatura edo humanizatua pertsona erdian jartzen da, eta pertsonaren behar izan guztiak kontuan hartzen ditu eta erantzuna ematen saiatzen du. Hori izango zen ideia. Ester, apur bat apal entzuten zaitugu, ez dakit estaldudarekin arazoren bat badugun, lehioren batera gerturatzerik duzu, aukera baduzu horretarako, eta bitartean, Ainara, zuri ere galdetu nahi dizuta, zuretzat arreta gizatiarrak zer esan nahi du? Niretzako nire ustez, osasunen humanizazioagatik da mediku pertsonalekin taldea osatzea. Gut, talde bat gara medikugaz, ez gaizatela umeko gisa hartun eta gu kontua izatea, ezta? Gu behar dugu mondoste notizie, mediku edo psikologo bat onduen berbaitzeko eta zerbitzu integralak eduki behar dugu. Horre, minbiziak berak ere, edo akaso arreta gizatiarrak ere ekarriko du, akaso, pentsatzen dugu minbiziaren gaitzaren ikusgarritasun bat egitea eta honen bueltako tabuak eta beste aldera begiratzeak ere salto egitea honetaz. Zuek ere hala ikusten duzue? Tabu asko daukagu. Oraindik ere, A ber, ni bakarrik dako tabuak bularreko minbiziaren alrededor, no? Ni hurbiletek ezaguten dudan. Por ejemplo, bular bat kentzea edo tratamenduekin hilea galtzea gizartea beldurtzen du. Adibidez, gure sexualitateari ez zaio garrantzirik ematen, ia guztiz galtzen duguna baita, eta berreskutatzea oto zaila izaten da. No? Hau da gure tabuak. Eta zuk zer diozu, Ester? Bai, hala da. Normalean, hitz egiten ez denaz ez da existitzen. Eta askotan, biziari buruz hitz egiten denean, lazu larrosa agertzen da, edo positibismoa, edo, ez? Orduan, ikusten dena, barrutik, minbiziak sufrimendua ekartzen duela, eta, sufrimendua ez da erosoa. Baina horretaz ez badugu hitz egiten eta behar izan sortzen edo ekartzen dituen gaixotasunak ekartzen dituen behar izan horiei buruz hitz egiten ez badugu, ez dugu lortuko horiei erantzuna ematea. Eta Ainarak esaten duen bezala, asko daude errealitatean bizia duten pertsonen bizitzan, eta beraien zeniren bizitzan, eta horretaz ez da hitz egiten. Bakarrik esaten da normalean, benga aurrera ahal dugu, lortuko dugu, eta sufrimendua itzalpen geratzen da. Ainara, zer esango zenuke honi buruz?
Bueno, aurrera, kampeona, zure minbizia onena da, bueno, hau da, porque nik uste dut jendie, pues, TV eta pentsaten da, niri pasateko da, alda, ez da, eta, bueno, pues, beldurra da. Baina, bueno, hemen gauz, egunero, eta, bueno, listo. Hor, Ester, zu psikologa zara, aipatu duzu bitan hitz egitea, zer nolako bestelako gomendioak ekarriko zenituzke gurera, ikusgarritasunaz, minbiziaren ikusgarritasunaz behar beste eta behar moduan hitz egiten alizateko? Momentu honetan eta atentzio integralaren eskuz, saiatzen ari gara, ikuspuntua jartzen bete behar izan horietan, ez? Batzutan izan alda horretaz hitz egitea. Pertsona askotan behar du negar egitea. Negar egitea ez lagrimas, bezik eta hitzez, ez? Baina beste batzutan pertsonak ez du nahi edo ezin du horretaz hitz egitea, baina fisioterapia edo ariketa onkologikoa lagundu alzaio hobetzen edo bizitate kalitatean, ez? Orduan, horregatik esaten dugu, ozenki esan behar dena minbiziak behar izan sortzen dituela. Eta horregatik sendatzea importantea da, bai, baina pertsona zaintzea askoz gehiago edo gutxienez berdin, ez? Baina pertsona guztiak desberdinak gara. Eta ni psikologa naiz, eta ni esango nuke ala psikologora denok, baina batzuk ez dute behar edo ezin dute. Baina beste behar izatat, bai, bete aldira eta dana laguntzen du, hobeto bizitzen. Horregatik, hitza ezen izango bakarrik sendatzea, baizik eta sendatu, eta zaindu. Zaindu beti ala zaindu. Eta, Ainara, jakineko genuke baitare, hor, minbiziaren aurkako elkartearen baitan, hor, arreta integrala sustatzen delarik, hor, zure kasuan edo, nolako beharrak identifikatzen dituzu? A ber, nik uste dut oso important, a ber, azu erripiketu galdera? Bai, noski baietz. Horre, aipatzen genbiltzan, arreta integrala bera, horixe bera sustatu duela minbiziaren aurkako elkarteak, eta hor, ardatuaren beharrak ere badaude, hor, zer aldarrikatzen duzu? Pues, a ber, nik uste dut superimportantea dela, aparte psikologoa, gu behar dugu bebai atenzion integrala eta elkartean daukagu. Ni bete elkartea dakot, izan inurri, eta hau gure atentzioa da tribua egitea. No? Adibidez. Baina, bueno, pues ez daki zer gehiago esan, ez dana esan du. Bai. Horre ere, ez dakit, gizarteari edo, entzutearen aldarrikapen hori ere, plazaratu egiten zaio, bueno, ez dakit, administrazioarekiko ere, nolako aldarrikapenak dauzkazue? Esan duzun, aipatu duzun leloa, hori besokoaren edo besokoaren ikurra edo zer den esan nahi, zer den gure helburua. Denon artean bide hau egitea, ez? Ainorak aipatu duen bezala inurri edo beste minbiziaren elkartekin eta instituzio publikoekin batera joatea, ez? Bai, bide luzea dago egiteko, ez? Behar asko daude bete barik oraindik. Baina, instituzio publikoak ezin dute dana bete. Horretarako daude elkarteak eta komunitatea.
Orduan, aldarrikapena izango zen, hemen gaude, denon artean egin behar dugu eta ahal dugu eta urrunago helduko gara denon artean. Ordean, hor dago preskripzio soziala edo, komunitatean lan egitea izango zen aldarrikapena. Aldarrikapen horrekin amaituko dugu gaurkoa. Ester Alvarez eta Ainara Artze, mila esker goiz honetan gurean izateagatik. Bai, zuri. Agotza. Bai, agur. Eta eskerrak baita ere Laura Mintegi eta Neurkiri goiz honetan guri laguntzen egoteagatik, nahi duzen arte. Aio, urren arte. Goizeko 10 dira, gure esku herri mugimenduak bigarren konferentzia sobiranista egingo du otsailaren 28an Bilboko Bizkaia aretoan burujabetza eta naziogintza leian 21. mendean lelopean. Lander Martínez, egunon. Egunon bai, gure eskuko bozeramaileek astearte honetan Bizkaia aretoan bertan azaldu dutenez nabaria da nazio eta burujabetzaren ideiak bueltan direla, baina kasu askotan oinarri erreakzionarioei lotuta datozela gaur egun. Halako joera orokor bat ikusten ari gara mundu osoan, nazioa eta burujabetza balio erreakzionarioekin lotzen duena. Nabaria da hala ere, beste eredu bat egon badagoela. Irekia eta herritarren eskubideetan oinarritua. Horregatik, itzulera hori zeren gainean eraikitzen ari den aztergai izango da bigarren konferentzia sobiranistan. Gure eskuk iaz egin zuen lehen konferentzia Irungo Fikoban eta iragarri duenez ekimen hau urteroko agendan egonkortzeko asmoa du. Konferentziak urtero Euskal Herriko mugimendu soberanista zabal eta anitzaren bilgunea eta gogoetagunea izateko bokazioa du. Konferentzian asteazken honetatik aurrera eman daiteke izena eman.gureesku.eu helbidean. Itzulpegintza zerbitzua ere izango da. Eta Alberto Martínez osasun sailburuak astearte honetan adierazi duenez 23 pertsona berriro txertatu dituzte eta beste batzuk harremanetan jartzeko zain daude, hala behar duten ikusteko. Oraindik kontrolpean ez dutena da nola gertatu zen akats hori. Martínezek prentsa aurrean esan du abendutik urtarrilera arte iraungitako txertoek eragindako intzidentzia sanitarioa bideratuta dagoela eta gainera hasierako pertsona volumena murriztu egin dela. Martínezek adierazi du halaber lakuarekin partekatu ahal izan dituela urtarrilaren 15etik ematen ari diren urratsak, izan ere errenteriako iztientako erizain batek jakinarazpenen bidez jakin zen hexabalentea dosi iraungiekin txertatzen ari zela. Sailburuak aitortu ahal izan duenez, mezu kontrajarriak jaso zituzten urtarrilaren 21etik txertoa jartzeari dagokionez. Txertaketaren aholku batzordeak birtxertaketa proposatzen zuen bitartean. Espainiako sendagaien agentziak ezetz esaten zuen. Larrialdi honen aurrean, Martínezek adierazi duenez zorroztasun eta garrentasunarekin lan egin behar dute, herritarren segurtasuna bermatuz. Esan duenez, kasuak detektatzea eta horietako bakoitzean zer egin erabakitzea premiazkoa zen. Hemos tenido proactividad en la detección de los posibles incidentes. Cada caso que nos han comunicado hemos abierto el foco para buscar. Tenemos reconducidas las incidencias detectadas. Las OSIS y el Comité de Investigación y Trazabilidad han iniciado su trabajo. Osasun sailburuak agindu du gainera Osakidetzak lan egiten jarraituko duela gizartearen zaintza eta osasuna egiaztatzeko. Seremos exigentes para fortalecer el protocolo de control y seguir trabajando por una Osakidetza que muestre su mejor versión en la prevención y el cuidado de la salud de toda la sociedad. Orain arte 23 pertsona birtxertatu dira, 18 adingabe eta 5 heldu. Beste 29 pertsona kontrastatzeke daude, baina horrek ez du esan nahi guztiek berriro txertatu behar dutenik. Eta Nafarroako Volkswageneko zuzendaritzak, UGTek eta Komisiones Obrerasek lan ikuskaritzari egindako presioak eta derrigortzeak salatu dituzte, ELAK, LABek eta CGTek. Aurreko astean Nafarroako Volkswageneko hartarazi zuen 93 langile kaleratzeko erregulazio espedientea aurkeztuko duela behar bada. ELA, LAB eta CGT sindikatuek salatu dute multinazionalak ezin duela mehatxu hori justifikatu eta langileak beldurtu nahi izatea aurpegiratu diote. Urriaren amaieran lan ikuskaritza fabrikan izan zen, abenduan ondorioztatu zuen besteak beste 151 langileren behin-behineko kontratuak justifikatu gabe daudela eta 93 langileri kontratu finkoa egitea behartu zuen enpresa. Bete da hori egiteko ikuskaritzak ezarritako epean, baina oraingoz Volkswagenek eten egin ditu errelebo kontratuak.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari begira aipatzeko dugu kamioi bat matxuratu dela Gipuzkoa 11 errepideko lehen kilometroan Lasarten Donostiako norantzan. Matxuratutako ibilgailua errepidetik kanpo dago, baina autopilaketak bertan jarraitzen dute. Eguraldiaren berri Iker Ibarluzeak emango dugu. Atzoko lasaialdiaren ondoren, asteazken honetan berriro ere eguraldiak nahastera egingo du. Goizean edo goizaldean sartuko den fronte batek hodei ugari eta zaparradak giroa ekarriko du. Zaparradak gehien bat lurraldearen ekialdean botako ditu eta barnealdean gehien bat Nafarroan tarteka marduxamar botatzea baztertu gabe. Mendebaldean eta Kantauriar isurialdean euri gutxi izango da eta Kantauriar isurialdean gehien bat Gipuzko ekialdean Nafarro ipar partean eta ipar Euskal Herrian botako du. Arratsaldean Kantauriar isurialdean atertu egingo du eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Hego isurian hodeiguneak trinkoagoak izango dira eta tarteka mendebaldetik barna zaparradatxo batzuk sartuko dira. Goizean haizeak hegotik eta zakar edo oso zakar joko du, bereziki lurraldearen ekialdean. Arratsaldean hego mendebaldetik finkatuko da eta indar pixka bat galduko du. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 1 eta 10 gradu bitartean, maksimoak aldiz gora ingo dute, Kantauriar isurialdean 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurian 9 eta 12 gradu bitartean, temperatura freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak kostaldean, eta goizpartean botatzen duena 1000 metrotik gora elurretan izango da. Ba, hoxek, orain artean nabarmentzakoak, eskarrik asko Lander. Gero arte. Eta jon aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon, zara modu zaudete? Egunon, Pegi, ondo eta zu? Ondo ere, ja, biharkoan murgiltzeko prest, egia esan, eta jakine dugu, nolako kontuak aipatuko dituzue gaur? Gaur epaitegitara joango gara. Maite Tolosa abokatua dator, eta, atera omen da ikerketa bat esaten duena, 80%ak antxietatea, urturitasuna eta estres arazoak dituela epaiketa batera joan behar dela esaten diotenean, normala den bezala. Eta azalduko digu, zer gertatzen den. Deitzen zaituztenean epaiketa batera joateko, nola funtzionatzen duen sistema judizialak, mito batzuk ere azalduko izkigu, mitoak eta errealitateak. Hori alde batetik bestetik, asteazkena denez, elkarrizketa akustikoak edukiko ditugu, eta Physis versus Nomosen azken lana ezagutzeko aukera izango dugu, eta gustora arituko gara, beinaten musika entzuten, eta kontu gehiago baita ere, inigo. Bai, egia esan deskonektatu naiz momentu batean, ze oihartzun entzuten nuen, eta hemen gemiltzan teknikoki gertatzen ari zen konpondu nahian, baina Pellizuko oihartzunik gabe entzuten gaitu zuia da, ezta? Bigain entzuten dugu, bai. Bale, ados, bai, momentu batean neko eta biok hemen begirari ginen, pentsatuz, oihartzun badago, zerbait irikita daukagu, baina uste dut dena kontatu duzula, doinutatik garatago tartea, doinutatik garatago tarteare gartxotun zain letonarekin izango dugu, denboraren arabera, eta bai, enekorekin murgilduko gara, artisteko rotatzen dituzten kantu horietan, beraz, bai, dendena prespegi, oihartzunik gabe, saio egiteko. Orduan, esango, kaso cerrado. Mila esker. Hori da. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.